Da ongi etorri, Udako Euskal Unibertsitatearen izenean eman nahi dizuet ongi etorria. Eta lehenik eta hain ohar bat, mesedez, entzule zaudetenok amatatu webkamera eta mikrofonoa ere, eskerrik asko. Ongi etorri beraz, eta nizera naiz, Abel Camacho naiz, UEUko kidea naiz, eta tira, labur esplikauko dizuet, azalduko dizuet, zertan den gaurko web mintegi hau, nortzu gauden, zertarako gauden, eta ze nolako egiturari jarraituko diogun arratzaldean zehar. Lehenik eta behin beraz esan, ingo mintegi hau, urrenkera baten barruan dagoela, iaz, hasi izan urrenkera hau, eta online ikasketak unibertsitatean eta euskeraz nola egituratu eta horri buruz ibili ginen, Izuet Andereak moderatu zuen, eta horren ondoren pentsatu dugu egoki dela beste aurrera pausu bat ematea, eta orain hezkuntza testuinguruak aztertzea, eta hezkuntza testuinguru ezberdinetan nolako eredu pedagogikoak sortzen eta garatzen, eta zera egiten ari diren, eta gaurko saioan lantzea hori. Eta hirugarrenik, 2022ko ekainean, datorren ekainean, espero dugu aukera izatea, hirugarren mintegi bat antolatzea, orduan espero dugu aurrez aurre izatea, presentziala izatea, eta eredu teknologikoei buruz aritzea. Nolare bait, 3 mintegiko seri bat osatzea, eta gaur egun horren besteko garrantzia hartu duten espazio berriek, eta teknologia ikuspuntuek eta didaktika ikuspuntuek nolako eragina sor dezaketen aztertze aldera. Islariak ditugu, oso islari anitzak, eta pena handi bat badaukagu. Pena handia daukagu, Ipar Euskal Herriko ordezkari bat bilatu nahian ibili garelako, eta ez dugulako lortu. Ez dugu lortu iparraldeko inor ekartzea, eta guretzat pena handia da. Baina poza ere, pena bezain handia da, ze gaur ditugun gonbidatuak, gaur ditugun islariak, ikerlariak eta irakasleak, lujozko irakasleak direlako. Espero dugu ekainean, datorren ekainean, iparraldeko inor topatzea, animatzea, eta gurekin hausnartzera gonbidatu alizatea, eta oraingoak ere, orduan gurekin bueltatzea. Ohar tekniko batzuk egingo dizkizuet, BBB softwarea erabiltzen ari gara, batetik software librea delako, eta euskaratu dezakegulako, eta euskaraz dagoelako. Komentatu behar dizuet baita, oraintze, minutu barru, hasiko dela grabatzen. Webmintegia grabatu egingo dugu, eta utziko dugu gero guztion eskura. Berriz ere ikusi nahi dunaren esku, edo ikusi ez, eta modurik izan ez, eta berriz ikusi nahi dunaren esku. Grabatu egingo dugu beraz. Bestetik esan, eskerraldean dituzuela, partaiden zerrenda, eskerreko zutamen partaiden zerrenda dakazue, baita txat publikoa ere, mintegiak aurrera egin ala, iruzkinik, komentariorik, zalantzarik planteatu nahi baldin baduzue, galderarik planteatu nahi baldin baduzue, hausnarketarik, hor dakazu aukera, denok entzungo dugu, eta posible asko, denontzat izango da baliagarria. Mesedez, egon zaitezte bideokamera, webkamera amataduta, eta mikrofonoa ere bai. Bukaeran egingo ditugu, galderak, aukera izango duzue islari galderak egiteko, baina galdera horiek idatziz formulatu beharko dituzue. Idatziz zera, eta guk irakurri eta islariei ere helaraziko diegu zuen galdera. Tira, eta horrela, igual, hasi egingo gara. Eta hasi egingo gara, Albert Zangra, irakaslearekin, guretzat horrea da, hemen egotea, guri ona hemen parte hartzeko zera izan digulako, bera da, uste dut online testuinguruetan ari garen guztiok, inoiz, lehenago edo beranduago irakurri dugula bere. Artikulo, liburu, iruzkin, txosten, edo ez dago inor, bere libururik irakurri ez duenik, ez dago, eta horregatik da, pixkat horrea guretzat, testuinguru orokorra ematea, berak horixe egingo du,
Eta gero besteok, Javi Portillo, Maitane, Amaia Arroyo, Ainhoa Latatu eta Paulo San Roman ibiliko dira nor bere unibertsitatean, testuinguru hori eman da, nor bere unibertsitatean, zer eta nola ari diren, eta zer eta nolako irtenbidea, nolako aplikazioak ari diren zera planteatzen. Albert, bona tarda. Bona tarda. Nahi duzunean, cuando quieras. Eskerrik asko, lankide estimatuak, hori bat da mintegi honetan parte hartu ahal izatea. Lehenik eta behin, Euskal Herriko lankideekin harremana, ezartea eta ezagutzan sakontzea beti atsegina da. Baina kasu honetan ere, pertsonalki harrotasunez betetzen nauen elkarlan baten ondorioz egiten dugulako. Pena ematen dit euskaraz naturaltasunez adierazi ezin izana, baina posten naiz. USeko lankidek bezala, gure liburua euskaraz eskura izateaz. Badakigu zer esan nahi duen gutxiengo, hizkuntza baten parte izatea. Horregatik eta horrek dakarren elkartasunagatik oso balio berezia du ekintza honek. Eskerrik asko gonbidapenarengatik eta batez ere eskerrik asko elkarlan hau posible egiteagatik. Siento no poder continuar más allá de esto para dar mi agradecimiento a toda la organización por la invitación y por lo tanto por hoy poder compartir con todos vosotros este rato. Voy a intentar hacer una visión general de este tema. Estamos encantados de haber podido disponer de la traducción al euskera de este libro. Para nosotros es de verdad muy importante y vamos a intentar, por lo tanto, que os resulte también útil a todos vosotros y a vosotras y de alguna forma pues, que nos permita avanzar en la implantación también y el uso de la docencia online. Estoy buscando, no sé si tengo aquí activado la posibilidad de controlar las... Sí, abajo a la derecha tienes. Abajo a la derecha. No lo veo. No lo veo. Con las flechas del teclado puedes avanzar. Avanzo ahí. Ahora lo estoy cambiando. Vale, de acuerdo. Bien, eso era una pequeña presentación, simplemente, pero a mí no me pasan, ¿eh? Te paso yo, Albert, si quieres. A ver si ahora funciona. Espera, si funciona. No me pasan. Es que no veo ningún... Aquí hay un... Intenta ahora, perdona, Albert. He perdido... Ahora en el más ¿no? Sí. Y tengo que ir a donde está la pantalla, en medio. Sí. No. En medio, abajo a la derecha, tiene las flechas. Ahí estás. Vale. Barkatu, arazo bat izan dugu, Albert irten egin da, saiotik. Txango diogu pixatean bera sartu arte berriz ere.
A ver si ahora podemos conseguirlo. Bien, no veo por dónde tengo que mover las diapositivas. ¿Me estáis escuchando? Sí, sí, espera un segundo. Sí. Yo ahora lo que sí veo es una cruz a la izquierda. Ahora ya tienes, ya puedes. Con las flechas del teclado tienes para avanzar. Sí, a ver. Ahora sí. Muy bien. Bien, pues vamos a empezar. Son los problemas del directo, vamos. Bien, primero de todo, hay algo que es importante tener en cuenta y es que ya hace un cierto tiempo que el aprendizaje está cambiando. Y decía, no es una primicia, todos lo sabemos a qué nos referimos con eso, porque el mundo, nuestra sociedad va evolucionando y no podría ser de otra manera que el aprendizaje no cambiase también al ritmo que va evolucionando la propia sociedad. Pero este cambio del aprendizaje se concentra en algunos elementos que podemos identificar de manera bastante clara. En realidad, Christian Redeker en el año 2011 ya desarrolló un trabajo conjuntamente con otros colegas que se llama The Future of Learning, Preparing for Change, en la que identificaba algunos elementos que iban a ser constituyentes o pilares del futuro del aprendizaje. Y entre ellos estaban la flexibilidad, la personalización, la interacción, la colaboración y la informalización. Este de la informalización lo hemos también añadido aquí porque es como se está desarrollando más, es decir, mucho del aprendizaje que las personas están asumiendo se lleva a cabo ahora también en espacios, digamos, que no son necesariamente formales. Y no solo no formales, sino también informales, a veces de forma presencial, pero sobre todo la dimensión digital nos ha permitido entrar en espacios de mucha más informalidad. Estos elementos han sido de alguna forma catalizadores de la metamorfosis del aprendizaje, pero hay 4 motivos fundamentales que podríamos decir que son esos catalizadores propios de esta metamorfosis. El primero son las redes interconectadas que favorecen el aprendizaje, que a su vez también decimos que es un aprendizaje conectado. El segundo es el empoderamiento de los que aprenden. Cada vez más las personas toman sus propias decisiones sobre qué quieren aprender, cuándo lo quieren aprender, cómo lo quieren aprender e incluso dónde van a querer aprenderlo. Y eso cada vez nos va haciendo, a nosotros nos empodera más sobre de qué forma evolucionamos y generamos nuestro propio conocimiento. El tercero es la superación de las barreras del tiempo y del espacio. Progresivamente hemos ido ganando grados de superación de estas barreras. Y en cuarto lugar, la aceptación de la existencia de un aprendizaje inconsciente, informal, invisible y silencioso, que existe, pero que hasta ahora costaba mucho de poder reconocer. Todos estos elementos catalizan esa metamorfosis del aprendizaje. Ahora bien, mientras estábamos en ese proceso, nos llegó una pandemia. Y en esa pandemia, a mí me gusta repetir siempre estas palabras del poeta uruguayo Mario Benedetti, ¿no? Que dice, él no las escribió con esta idea, pero yo creo que identifican perfectamente el sentimiento que hemos tenido durante este periodo de tiempo. Y es que cuando creíamos que teníamos todas las respuestas, de pronto cambiaron todas las preguntas. Llevábamos años haciendo las cosas de una determinada manera, mejorándolas y por lo tanto siendo cada vez más profesionales y mejores en nuestro desempeño, y en cambio nos llega una situación en la cual nos lo cuestiona todo. Todo aquello que sabíamos hacer no lo podemos aplicar, tenemos que aprender de nuevo y por lo tanto nos ponen nuestro mundo patas arriba. Bien, a esos 4 catalizadores, pues, que ya comentaba anteriormente, se le añade uno nuevo, que es esta discontinuidad o intermitencia que ha generado la situación de pandemia. Por lo tanto, la pandemia en sí misma lo que ha hecho no es producir unos determinados cambios necesariamente, sino que ha acelerado cambios que ya se estaban produciendo con anterioridad. Algunos de esos cambios, algunas instituciones ya los habían vislumbrado, ya trabajaban en esta línea de manera continuada, de manera permanente. Otras instituciones no querían simplemente verlos porque creían que no les afectaban. La pandemia, al acelerarlos, ha hecho también que afecten prácticamente a todo el mundo, incluso a aquellos que en algún momento pensaban que esa historia no iba a ir nunca con ellos.
La pandemia, y entenderéis que sea necesariamente, digamos, reducido en la explicación por el tiempo de que disponemos, nos ha traído ya algunas lecciones que son provisionales, porque cada día vamos identificando nuevas lecciones, hay más estudios mejor hechos, ha habido muchos estudios express, ¿no? De aquellos que hoy hago el estudio y mañana presento ya las conclusiones. Iremos aprendiendo a lo largo de este periodo de tiempo, pero sí que hemos identificado algunas lecciones provisionales. La primera es que quizás de otra manera, pero lo que ha sucedido podría volver a repetirse. Y yo añadiría, y además debemos recordar que es que esto no se ha ido todavía. Estaría bien, digamos, recordarlo porque algunos creen que es que ya estamos donde estábamos en febrero de 2020, y eso no es exactamente así, ¿no? Pero esto podría volver a pasar, de esta forma o de otra. Lo que hicimos, lo hicimos lo mejor que pudimos, sin duda, pero también debemos reconocer que hay cosas que se pueden hacer mucho mejor. El crecimiento digital ha sido la única válvula de escape que hemos tenido. Se puede criticar enormemente la práctica digital, se puede criticar, pero la verdadera realidad es que si no hubiese existido la posibilidad de la dimensión digital, simplemente escuelas, institutos y universidades hubiesen cerrado, interrumpiendo completamente la educación y la formación de millones de personas. Hay quien dirá, sí, pero es que algunos no consiguieron avanzar, cierto, y eso es verdad. Pero claro, en comparación, que haya un porcentaje que ha tenido dificultades para avanzar a que el 100% no pudiese haber hecho nada, hay una diferencia sustancial. Cuarto, que la brecha digital es aún una gran barrera, y eso lo reconocemos todos, y todos lo sabemos, pero también sabemos que esa barrera es la que sería más fácil de superar. Solo con voluntad política probablemente se podría no solo reducir, sino hacer desaparecer. Que la hibridación del aprendizaje ya está aquí, ya existía, pero de manera muy tímida, y ahora hemos visto que efectivamente lo híbrido está por todos sitios, empezando por los coches y acabando por cualquier otra cosa. Vemos que lo híbrido está en la naturaleza, incluso cuando pensamos en los animales anfibios, ¿no? Y finalmente, que la docencia remota no es educación online. Y creo que esto es destacable también y es un poco la base de nuestro libro. La docencia remota no es educación online porque para hacer educación online necesitamos hacerla de una determinada forma, con una cierta planificación y garantizando una determinada calidad. Y ahí vamos. El tercer punto que quería destacar es que la educación online durante la pandemia se ha convertido o nos ha recordado el cuento del traje nuevo del emperador. Que todo el mundo le decía al emperador que llevaba traje, pero iba desnudo y que el traje era muy bonito. Todos hemos aplicado educación online, pero en realidad digamos que se nos han visto bastante las vergüenzas durante este periodo de tiempo. Y volviendo a lo que decía antes, lo que ha pasado realmente es que simplemente hemos temporalizado el problema, hemos pensado que esto solo sería para un periodo de tiempo muy reducido y resulta que el tiempo nos está superando y una solución temporal sirve para lo que sirve y no puede servir para más. Lo que hemos hecho básicamente ha sido lo que algunos han denominado una zoomificación de la educación, que no tiene nada que ver con un modelo de educación online, sino simplemente hemos hecho lo mismo que hacíamos a través de sistemas y de plataformas, Zoom, Skype, Teams, Blackboard, Wix, el que queramos. Tercero, que hemos llevado a cabo una gestión muy dudosa del tiempo, porque parece que teníamos que utilizar exactamente el mismo tiempo que dedicábamos presencialmente a estudiar o a suponer aprender o a enseñar. Es lo mismo que teníamos que dedicar cuando estábamos delante de la pantalla y hemos visto que a lo mejor hay tiempos distintos y que cuando estamos en una dimensión digital el tiempo funciona de otra forma. Y en cuarto lugar, lo que ha pasado es que hemos demostrado que el modelo que se ha puesto en práctica era un modelo insostenible. Es decir, no puedes estar desde las 9 de la mañana hasta las 3 de la tarde delante de una pantalla recibiendo clases tal como las recibes estando sentado en la escuela o en la universidad. Por lo tanto, lo que ha pasado ha sido que lo que hemos intentado ha sido un intento relativamente fracasado, pero que nos ha permitido también superar la situación. Esto también se tiene que decir, y yo siempre destaco
que tenemos que agradecer, que dar las gracias a todos los que lo hayan intentado y lo han intentado mucho, porque gracias a eso hemos podido avanzar un poco. Pero si nos quedásemos solo con eso, nos equivocaríamos muchísimo, porque esa no es la buena práctica. ¿Qué es la educación online de calidad? La educación online de calidad es planificada, y esta que hicimos no la pudimos planificar, es organizada y por lo tanto cada uno tiene un rol y cada cosa tiene su lugar y funciona de esa manera y funciona llevando a cabo precisamente el rol de cada uno. Es exigente porque no es para que sea suficiente, sino que quiere llegar a las máximas cotas de calidad y de favorecimiento del aprendizaje, y es responsable porque sabe que lo que está haciendo está impactando positiva o negativamente en el desarrollo de las personas. Por lo tanto, el resumen de que la educación online de calidad tiene que ser planificada, organizada, exigente y responsable, en una palabra, es que debe ser estratégica. Debe ser estratégica y las instituciones deben tener en cuenta su propia estrategia, a dónde quieren llegar, qué visión institucional con respecto al uso de la tecnología y de la dimensión digital tienen en la institución para construir modelos de educación online que puedan responder a esa necesidad de calidad. Si es estratégica, debería permitir algunos de los elementos que he comentado al principio, que son los pilares del futuro del aprendizaje y ya del presente del aprendizaje, dado que la pandemia nos los ha acelerado. La flexibilidad, la personalización, la interacción y la colaboración. Y además, si hacemos todo eso, nuestro modelo de educación online de calidad devendrá sostenible, evaluable e innovable. Y por lo tanto no será simplemente que lo hemos hecho y ya está y volvemos otra vez atrás, sino que nos permitirá avanzar e integrarlo en nuestra práctica habitual. Las dos figuras que veis a vuestra derecha representan dos ideas fuerza. La primera, la más grande, la superior, es que cualquier modelo de educación online tiene que tener en cuenta tres vértices que conforman lo que llamamos el triángulo top. La tecnología, pero también la pedagogía, pero también la organización. Tener en cuenta por separado cada uno de estos vértices es un error y conlleva fracasos habituales a la hora de generar modelos. Es decir, un modelo de educación online no tiene que ver solo con la tecnología. Y tampoco tiene que ver solo con la pedagogía. Tiene que ver con la pedagogía organizada de manera que nos permita utilizar la tecnología en los casos necesarios y a su máximo nivel. Por lo tanto, estos tres elementos tienen que estar siempre muy imbricados, muy interconectados y pensando siempre en los otros dos cuando nos concentramos en uno de ellos. Por otro lado, en la parte inferior, veis la idea de modelo educativo donde en el centro está el estudiante y sus actividades, porque aprende haciendo en realidad, donde hay un equipo de docentes que le da apoyo y guía, y por lo tanto la interacción que se diseña y se define es fundamental, es fundamental. Existen unos recursos de aprendizaje que pueden o deben ser accesibles de la forma más amplia posible y formateadas con diversas tecnologías para que cada uno pueda acceder a ellas con independencia de qué tecnología está utilizando. Y finalmente existe una comunidad, un conjunto de iguales que son los colegas, los compañeros, las compañeras de curso, de programa, de actividad, de formación, que contribuyen a construir el conocimiento conjuntamente también, los iguales. Por lo tanto, la idea de docencia como elemento de acompañamiento, la idea de recursos de aprendizaje como elementos que vamos a utilizar para resolver los problemas que nos generan las actividades, y de compañeros, de comunidad con la cual avanzamos y con la cual co-creamos y gestionamos conjuntamente nuestro propio aprendizaje. Aquí lo veis un poco más detallado, esa idea de guía, de interacción y apoyo por parte del docente o de acompañamiento, la idea de que la actividad del estudiante esté basada en retos, problemas o dificultades, tareas
que generen más participación y compromiso, esto que ahora está tan de moda de utilizar la palabra inglesa que es engagement, ¿no? Pues bueno, participación y compromiso, y una evaluación continua que permita al estudiante conocer cuál es su progreso real, permanente, que no venga al final. No sé si os habéis dado cuenta que durante este proceso, digamos, de pandemia, desgraciadamente, muchas personas y muchas instituciones al principio se preocuparon muchísimo más de cómo iban a evaluar de que cómo estaban enseñando. El gran problema es cómo vamos a evaluar. Lo demás, mire, si eso ya hablaremos otro día, pero sobre todo cómo íbamos a evaluar. A mí me dio mucha pena, realmente, porque eso quería decir que no hemos entendido básicamente a qué nos dedicamos, ¿no? Acceso a contenidos, formatos múltiples, tecnología diversificada y esa idea de colaboración, trabajo en equipo, construcción de conocimiento y sentimiento de grupo que en un entorno online es muy importante. En el libro identificamos todos estos elementos en distintos capítulos y sobre todo al principio hay uno importante también que es el diseño, porque cuando hacemos cualquier tipo de formación online y si la hacemos híbrida también, necesitamos tener un diseño potente, consistente, porque a partir de ahí vamos a definir los roles de cada uno y vamos a definir qué es lo que cada uno tiene o puede alcanzar. Si está bien diseñado, tendremos resultados de calidad y eso es lo que tenemos que pretender. Bien, entonces es obvio que para la mayor parte, para las instituciones presenciales, que son la mayor parte de las instituciones de educación, sean de educación superior, educación media o primaria, si avanzamos, no avanzaremos, no nos vamos a convertir en instituciones online. Eso nadie lo ha pretendido, ni nadie lo espera. Pero probablemente sí que vamos a avanzar hacia modelos de carácter híbrido, donde aquellos que hayan sacado el mejor provecho y hayan descubierto la buena práctica online puedan avanzar en favorecer grados de flexibilidad a sus alumnos. Hay quien me dice a veces que el mejor modelo es el modelo híbrido, porque toma lo mejor de cada uno, de lo presencial y de lo online. Y yo normalmente les digo que eso no es exactamente así, porque probablemente no podemos decir que hay un mejor modelo. Lo mejor está en función del usuario. Y por lo tanto, hay estudiantes que son cautivos en una universidad o en una institución presencial, que ganar grados de flexibilidad con algo híbrido que les permita hacer algo online será fantástico para ellos. Pero, por ejemplo, los estudiantes que yo tengo en mi universidad, no les puedo ofrecer algo híbrido, porque vienen a mi universidad porque todo lo hacemos online y porque ellos quieren el 100% de flexibilidad. Los modelos híbridos aumentan la flexibilidad de lo presencial, pero no alcanzan la flexibilidad de lo que es completamente online. Por lo tanto, aceptamos que cierta formación debe continuar siendo presencial, no lo ponemos en duda, pero incluso si volvemos a esa deseada normalidad que parece que se está intentando conseguir, nos tendríamos que plantear si vamos a volver a modelos exclusivamente presenciales. Y cuando nos preguntamos qué es un modelo híbrido, porque ya sabéis que muchos, digamos, tocan de oído, ¿no? Y dicen, no, yo híbrido, pero después les cuesta definirlo muy bien. El modelo híbrido es aquel que permite la alternancia de momentos presenciales y de momentos no presenciales. Ojo con esto, porque hay quien dice que lo híbrido es única y exclusivamente poder dar una clase presencial y que a la vez haya personas conectadas en otro lugar a través de la red. Eso no es exactamente así, ¿de acuerdo? Lo blended o híbrido, que es lo mismo, porque si buscamos el significado, la definición en el diccionario resulta que es la misma, no necesariamente tiene que ser síncrono, puede ser asíncrono también. Y además hay un elemento que nos lo demuestra bastante bien. Aquí tenéis un coche que es híbrido, porque puede funcionar con gasolina y puede funcionar con electricidad. Cuando tú estás conduciendo, puedes cambiar. Pero si estás conduciéndolo con gasolina, cambias a electricidad y entonces funciona con electricidad solo. Y si funcionaba con electricidad y cambias a gasolina, funciona con gasolina solo. No puede funcionar con gasolina y electricidad a la vez. Y por lo tanto, un modelo híbrido que utiliza la presencialidad y la distancia a la vez tiene problemas. Y tiene problemas porque el trato y la relación con los alumnos no es exactamente igual si los tienes delante que si los tienes a distancia. Porque la tendencia a tratar más directamente a los que tienes delante es natural en todas las personas
y por lo tanto estamos estableciendo dos niveles distintos. Es posible que algunas instituciones continuarán con esa idea, lo que Vitti ha denominado el modelo High Flex, que hasta tiene marca registrada y todo. Probablemente sí, porque al final lo puedes poner en práctica sin ninguna duda. Pero yo hablo de modelos híbridos que nos permitan ir alternando momentos presenciales y momentos no presenciales. Con lo cual, un momento no presencial tiene que saberse diseñar. Y la clave es conseguir que exista un tránsito fluido entre estos momentos presenciales y aquellos que sean no presenciales. Un tránsito que sea no traumático, sino natural, asumido y conocido. La mayor parte de la tensión emocional que muchas personas han sufrido durante el periodo de pandemia ha sido debida a que desconocían qué es lo que iba a pasar. Lo desconocido nos genera muchísima ansiedad a todos y a todas. En este caso, saber a priori cómo vas a planificar el curso, qué va a pasar si tenemos que cambiar de lo presencial a lo online porque se dé alguna circunstancia, saber que tienes planificadas dos vías y que podemos alternar una y otra, permite ganar en tranquilidad y en confianza a aquellos que utilizan ese modelo, ya sean alumnos y alumnas, ya sea profesorado. De forma muy resumida, porque también en el libro hay un capítulo que lo desarrolla un poco más, ¿cuáles son las condiciones para que pueda haber un tránsito fluido en tiempos inesperados o quizá no tanto inesperados, ¿no? Porque yo creo que ahora ya nos lo podemos esperar. Pues primero, e insisto en ser sintético, un modelo híbrido que esté diseñado desde una mirada diferente. Y esa mirada diferente quiere decir diseñado desde una mirada online. Lo híbrido o lo blended acostumbramos a diseñarlo desde la presencialidad. Y eso significa que llegamos, como decía Peters, al nivel máximo de nuestra propia incompetencia. Es decir, aquello que no hemos experimentado no lo probamos porque no lo conocemos y por lo tanto entendemos que hay cosas que solo se pueden hacer presencialmente porque nunca las hemos experimentado online y limitamos el modelo. Si el diseño se hace desde la mirada online, tú ya has llegado al 100% y eres capaz de gestionar lo presencial y lo online intentando aprovechar lo que te ofrece cada una de las dos dimensiones en su grado máximo. A la vez eso te permite, digamos, un cambio un cambio reversible en las actividades de tu propia planificación si se dan situaciones que no tenías, que no se esperaban, ¿no? El segundo elemento es disociar el tiempo, como ya comentaba al principio. Existe un tiempo para aprender y un tiempo para enseñar. Y eso es muy importante que lo tengamos en cuenta. Es decir, no es verdad que solo se pueda aprender y solo se pueda enseñar si el profesor o la profesora tiene delante al alumno o la alumna. Eso no es así. Puedes aprender si no coinciden también. Si el diseño y la planificación se ha hecho adecuadamente para que este aprendizaje se lleve a cabo. El poder trabajar en momentos en los que no coincidimos en el espacio, por supuesto, pero tampoco en el tiempo, nos permite expandir el potencial del tiempo. No las horas, porque ya sabemos que las horas son 24 cada día, de momento, esto no ha cambiado, pero sí que podemos expandir el potencial de este tiempo porque podemos trabajar en momentos distintos que nos permitan, digamos, una dedicación más adecuada a aquello que estamos haciendo y un nivel mayor de concentración. Por lo tanto, entender esto. Además, recordemos que aunque coincidamos físicamente, profesor y estudiante, en el mismo lugar y en el mismo tiempo, nadie nos garantiza que el estudiante está aprendiendo. Y eso yo creo que todos tenemos experiencia en este sentido. Para que esto suceda, sin embargo, es cierto que hay un tercer elemento que tenemos que cuidar y que tenemos que alimentar, y es hacer crecer la autonomía y la capacidad de autorregulación de nuestros estudiantes. Es lo que yo llamo el oficio de aprender y la idea de recuperar el oficio de aprender, de explicarles a los alumnos y alumnas desde pequeños que tienen más capacidad de la que desarrollamos para su autorregulación del aprendizaje. Es decir, en todos los niveles educativos podríamos incrementar la capacidad de autonomía y de autorregulación de nuestros estudiantes, aunque por supuesto
Es mucho más fácil llevarlo a cabo en un nivel de educación superior que en un nivel de educación primaria, sin duda. Pero en todos los niveles podríamos incrementar esa capacidad. Y finalmente, una evaluación formativa, continua y diversificada. Estos tres elementos son fundamentales, estos tres conceptos. Formativa porque la evaluación tiene que servir para aprender, necesariamente. No puede ser simplemente sumativa. Tienes que aprender de lo que no te ha salido bien, tienes que aprender de lo que también te ha salido bien. Continua porque eso nos permite disponer de un rango mucho mayor de información sobre el progreso del estudiante. Y diversificada, y cuando digo diversificada me refiero a distintos métodos para evaluar, distintos contextos para evaluar, sean presenciales, sean digitales, y distintos evaluadores, actores de la evaluación. Hay autoevaluación que me sirve para saber en qué punto estoy, hay heteroevaluación que me la propone el docente, hay coevaluación que puedo llevar a cabo con los compañeros. Yo en mis asignaturas llevo a cabo las tres y la verdad es que los estudiantes siempre quedan muy satisfechos y además nos permite activar muchos de estos elementos que estaba comentando antes, la capacidad de autorregulación, la capacidad también de autonomía y de reflexión, con aquello que cuando, por ejemplo, ellos ya creen que lo han aprendido, resulta que cuando tienen que corregir a través de una rúbrica el trabajo de otro, tienen que volver a rememorar, tienen que volver a reaprender y por lo tanto sería como si dijésemos que aprenden dos veces. Bien, para ir acabando, todos estos elementos los vamos viendo a lo largo del libro de manera también necesariamente muy sintética, porque cada capítulo podría ser un libro en sí mismo, y eso ya lo hemos pensado, y quizás sea un próximo proyecto, pero tiene que haber los recursos económicos necesarios también para poderlo llevar a cabo, por supuesto. Algunos aspectos que para mí me resultan fundamentales. Primero, que cuando pensamos en la educación online o híbrida, por favor, no replicar la enseñanza presencial. Como vemos en esta foto, la copia siempre es peor que el original. Aquí se ha intentado digamos, con un resultado discreto tirando a malo, porque nunca vamos a poder copiar exactamente lo que hacíamos en un contexto que es muy distinto. A contextos distintos, combinación distinta de estrategias. Si yo no tengo una pizarra, explico de otra forma. Si yo tengo que dar la clase en un aula, lo hago de una forma. Si la doy debajo de un árbol, la doy de otra manera distinta. Si la tengo que dar en un entorno virtual, necesariamente tengo que diseñarla de una forma distinta. Pero la pregunta que yo me hago es, ¿cuánto habremos aprendido de la situación de pandemia? Y desgraciadamente, los indicios que veo hasta ahora, en general, por supuesto salvando muchas situaciones particulares, es que estamos en una situación que nos rige la ley del péndulo. Es decir, hemos por obligación ido hasta el 100% online porque no podíamos hacer otra cosa, y ahora la ley del péndulo nos dice que tenemos que volver porque todo esto no sirve para nada, porque como no lo supimos hacer bien, pues nos vamos a lo otro. Porque, fijaros, no saber, es lógico que no lo hayamos sabido hacer muy bien. Es lógico, no estaba preparado, no estábamos formados para ello, etc. Pero la realidad es que entonces lo que decimos es que esto no funciona. No es esto lo que no funciona. Lo que no ha funcionado es como lo hemos hecho. Es decir, si se hiciese de otra forma funcionaría perfectamente bien, pero no teníamos capacidad en aquel momento de hacerlo. La solución siempre es, no, esto no funciona, por lo tanto, volvemos con el péndulo al extremo opuesto. Yo espero que la reflexión que todos vamos haciendo nos lleve a buscar una situación de equilibrio entre un extremo y otro, pero que sobre todo lo que hemos vivido y lo que nos queda por vivir en ese sentido nos ayude a tener un aprendizaje propio sobre qué es lo que ha sucedido. Cada uno de nosotros tiene lo que llamamos una ecología propia de aprendizaje, que no es un ecosistema. Nosotros vivimos en un ecosistema, pero cada uno tiene una ecología individual propia de aprendizaje, en la que se le van presentando oportunidades de aprendizaje y uno va decidiendo qué oportunidades de aprendizaje activa. Nuestra ecología de aprendizaje en estos momentos ya tiene dos grandes dimensiones. Una dimensión analógica, que es la de que podemos ir a clase a estudiar, podemos charlar con unos amigos en una tertulia, podemos tomarnos un café y aprender cosas, vamos a la biblioteca y aprendemos, jugamos con la familia y también tenemos aprendizajes, etc.
Pero por otro lado hay una dimensión digital que se está incrementando cada vez más, las redes sociales, los entornos personales de aprendizaje, los MOOCs, los recursos educativos en abierto, las aplicaciones, las redes sociales. Todo eso nos permite también que se generen oportunidades de aprendizaje. Y tenemos que estar muy atentos a lo que se puede hacer en estos entornos. No se trata de dirigir siempre la formación hacia las personas, sino de generar entornos en los cuales la ecología de cada uno pueda crecer y pueda hacerse cada vez más rica. Nosotros, durante este periodo de pandemia, lo que quisimos fue generar recursos de apoyo para todos aquellos que tenían la necesidad de abrazar soluciones online y no habían tenido la suficiente experiencia anterior porque no les era necesario. Los 25 años o 26 ya de experiencia que tenemos, algunos de nosotros, en el desarrollo de soluciones online, desde crear la universidad online, yo soy uno de los miembros del equipo fundador de la UOC, crear una universidad online y la experiencia de errores y aciertos durante todo ese periodo de tiempo, nos llevó primero a crear un pequeño decálogo en forma de infografía, después a generar unos webinars que fuimos estructurando y ofreciendo durante un par de meses. A cada semana ofrecíamos uno, y el resultado de estos webinars nos permitió pensar en que quizás también podríamos estructurar ese conocimiento en forma de libro, y ese es el decálogo para la mejora de la docencia online, con propuestas para educar en contextos presenciales discontinuos, que yo tuve el placer de poder coordinar y trabajar con un conjunto de investigadores e investigadoras de mi grupo de investigación y de algún otro de la universidad que también colaboró con nosotros. Y ahora la suerte y digamos, la felicidad para nosotros es poder observar cómo este mismo libro lo habéis traducido al euskera y por lo tanto también lo podéis, digamos, disfrutar y utilizar en vuestra propia lengua. Para nosotros esto es genial y esperamos que realmente sea de utilidad para todos vosotros. Bien, hay aquí, dejo unas cuantas referencias a las que me he referido en las diapositivas anteriores y simplemente quiero recoger, igual que he recogido al principio las palabras de Benedetti, las de otro premio Nobel también latinoamericano, chileno, en este caso Neruda, que dice: y entonces un día todo comienza de nuevo y la sonrisa vuelve a ser la dueña de tu vida. Espero que todo esto acabe pronto, que todo comience de nuevo y que podamos sonreír todos juntos muy pronto. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, Albert. Muy interesante tu exposición. Vamos a abrir un pequeño momento para preguntas de las personas que nos están escuchando. No sé si alguien tiene alguna cuestión que plantear mientras la persona que esté interesada pueda escribirlo. Me ha dado la sensación, Albert, que al final un poco con la cuestión del péndulo, pues eres un poco pesimista. Bien. No me gustaría que nos dejaras una postura pesimista, ¿no? sobre las consecuencias de la pandemia. ¿Crees de verdad que podemos volver al lado contrario de lo que hemos estado haciendo? A ver, yo de verdad que no soy nada pesimista en la vida y no quiero serlo, pero en algunos momentos necesito ser realista para ver dónde tengo que atacar los problemas, ¿no? Porque si no, después me encuentro con sorpresas que no me esperaba, y entonces de esta forma, digamos, puedes prepararte un poco más. Yo querría no ser pesimista en ese sentido, pero estoy observando cómo las malas praxis, y cuando digo malas praxis, tengo que matizar este concepto. No es que lo hayan hecho mal, sino que aquellas soluciones que eran soluciones muy provisionales y que no resolvían el problema, como creemos que ahora el gran problema, la pandemia, ha acabado, decimos, ya que no lo hemos conseguido mucho, vamos a volver donde estábamos. Este riesgo existe, este riesgo existe. Yo estoy convencido que quien nos escucha en esta sesión hoy no va a caer en eso. Y por lo tanto, por supuesto que hay optimismo en el sentido de que vamos a avanzar. Lo que duele o lo que me preocupa es que estamos en una situación en la que el avance podía haber sido absolutamente generalizado y probablemente no lo será tanto, probablemente.
Pero eso no significa que todo el mundo vaya a volver atrás. Yo advierto sobre eso porque este es el riesgo y tenemos que conocer cuál es el riesgo al que nos enfrentamos. Y yo creo que eso no vale. Es decir, ese riesgo no lo podemos correr. Tenemos que avanzar de distintas formas, pero tenemos que avanzar y tenemos que intentar sacar lecciones de lo que hemos hecho. Y si la lección es, quizás no lo hicimos del todo bien, que nadie se rasgue las vestiduras. Era normal que fuese así. Por lo tanto, eso nos ha servido justamente para identificar qué sucede. Un ejemplo muy claro, y ahí lo dejo, es que en Estados Unidos, por ejemplo, hay mucha gente, y en otros países también, que todavía cree, porque hace 4 días se ha descubierto la educación online y dice que son los MOOCs. Y es que no entienden lo que es la educación online, porque solo han tenido una experiencia de una cosa concreta y puntual, y entonces lo cuestiona. Dice, es que esto no sirve mucho. Claro que no, pero es que esto no es toda la educación online. Es como si tú vas a clase presencial de un profesor que no empatiza con los alumnos, que no explica bien, que no organiza su clase y dices, esto es un desastre. Ya, pero no todas las clases presenciales son un desastre, ¿no? Entonces, es cuestión de asumir qué es lo que hemos hecho, hasta qué punto nos ha salido bien y hasta qué punto hay cosas que se podrían mejorar y cómo las podemos vehicular para mejorarlas. Creo que tenemos que volver a invitarte en junio. Esto no puede quedar así, tan corto, nos está sabiendo a poco. Y Inza, Alex Gabilondo, Aichola Astigarraga están haciendo preguntas de verdad muy, muy interesantes, pero creo que la respuesta va a exceder el tiempo total del seminario. Nos plantean pues, la autonomía, por ejemplo, como condición previa al uso de métodos online. Nos plantean el aprendizaje híbrido, en qué edad es posible llevarlo a cabo. Nos plantean en qué países o en qué lugares ha tenido más éxito este tipo de enseñanza durante la pandemia, podríamos usar como modelo. Nos plantea Pablo algunos casos, algunos estamos abocados a tener clases presenciales, hay pautas, métodos, experiencias para hacer menos mal. Son preguntas muy interesantes. De alguna manera podrías ir terminando sí, muy y en junio te invitamos de nuevo. Oye, os tomo la palabra. Yo estaré sí. encantado de venir y de poder dedicar un rato largo, digamos, a charlar sobre el tema, porque yo siempre digo lo mismo, que estos seminarios, cuando vas a dar una charla, yo aprendo mucho y lo que me interesan sobre todo para aprender, ¿no? Y tenemos que aprovecharlo en ese sentido. A ver, no hay una respuesta clara a ninguna de las preguntas, como no podía ser de otra manera. No es que vaya a hacer publicidad, pero sí que os puedo decir que el libro intenta cubrir en parte algunas de estas preguntas, ¿no? Sobre todo la que ha hecho Pablo. La idea es que el libro sean pautas. Lo que pasa es que después es verdad que en cada contexto se tienen que adaptar de una forma distinta probablemente, ¿no? Y por lo tanto, insisto, yo he explicado, estas últimas sesiones voy hablando de que no lo hemos hecho muy bien o un tanto mal. Tampoco se trata de decir de hacerlo menos mal, sino de comprender que podemos dar un plus y avanzar de forma distinta. Sobre las edades para utilizar el aprendizaje híbrido, bien, yo diría que esto no depende tanto de la edad como del diseño de aprendizaje híbrido que se haga, ¿eh? Y por lo tanto, de qué es lo que vas a hacer presencialmente y qué es lo que vas a hacer online. Y hasta qué punto, incluso en algunos casos, hay autores que están sugiriendo que lo online se puede hacer en clase, es decir, en la escuela. Y esa es una muy buena idea, porque uno de los grandes problemas que hemos tenido, al menos aquí yo lo he vivido aquí en Cataluña, es que los niños tenían que volver a la escuela sí o sí, con 1000 justificaciones, pero la justificación de fondo, que es la que no se decía, era que es que no podían estar en casa con los padres, porque los padres se tenían que ir a trabajar. Es decir, dábamos muchos rodeos para decir que la escuela sea una guardería, ¿no? En realidad estábamos diciendo eso. Bueno, pues bueno, si tienen que ir a la escuela, que yo ya estoy de acuerdo que tengan que ir físicamente a la escuela, no lo cuestiono eso, a lo mejor podemos trabajar la dimensión digital en la escuela también y la dimensión online en la escuela, con lo cual depende cómo lo diseñes. Eso sí que necesitaría aquí, digamos, más tiempo para poderlo desarrollar,
pero hay opciones. O sea, las respuestas nunca son tan sencillas como decir, no, esto no se puede hacer. Casi todo se puede hacer. Algunas cosas cuestan más que otras y exigen, digamos, mucha más dedicación y formación, pero la mayoría se pueden hacer. Lo siento en el alma, pero tenemos que dar paso al siguiente ponente, a Javier Portillo. Albert, eskerrik asko, ha sido un placer y si tienes ganas, luego al final de todo esto podemos otra vez estar contigo y si no, en junio te emplazamos a que vengas aquí y lo podamos comentar con tranquilidad. Eskerrik asko, Albert. Muchísimas gracias. Jarraian, Javier Portillo dakagu, bea EHUko irakaslea da, Will Lerner ikerketa taldeko kidea, eta EHUn zer eta nola ari diren kontatuko digu ondoko minutuetan. Animo, Javier. Oso ondo, arrastion, lehenengo eta behin mila esker mintegi hau webinar hau antolatzeagatik oso interesgarria da eta nik uste dut oso beharrezkoa bizitzen ari garen garai honetan eta mila esker parte hartzeko aukera hau emoteagatik. Ni Euskal Herriko Unibertsitateko kidea naiz, irakaslea eta ikertzailea eta hain zuzen ere Web Learner ikerketa taldeko kide bat naiz. Eta, saiatuko naiz oso gainetik esplikatzea zein den gure unibertsitatean daukagun eredu pedagogikoa online irakaskuntzari begira. Lehenengo eta behin hezkuntzaren testuingurua. Gure abiapuntua ez da UOKek daukan abiapuntua. Gure unibertsitatea presentzia printzipioz irakaskuntza presentziala bultzatu egiten da eta berez hori da gure unibertsitatearen mamia, erroa edo helburu nagusia. Eta legeak esaten duenaren arabera kredituak emoten dira, irakasgai bakoitzak badauka kreditu kopuru bat eta ECTS kreditu bakoitzean suposatzen da 25 orduko lana egin behar duela ikasleak. Hori begiratuta, 25 ordu horietan banatu egiten dira bi zatitan, 10 ordu ikasgelan eta irakaslearekin. Hau da, 10 ordu dira irakaskuntza presentziala, nolabait irakaslearen aurrean eta beste ikaskideekin. Ordu hauek betetzeko unibertsitateak eskaintzen duen maitasuna nolabait irakasgaia diseinatzerakoan da irakaskuntza vektorea. Hau da, definitu behar dugu eta ezarri behar dugu ze ikasgela motak erabiliko ditugun gure irakasgaian. Eta baliteke eskola magistral bat edukitea, ordu batzuk, beste ordu batzuk agian ikasgelako praktikak, edo tailerrak, edo mintegiak, edo ordenagailuko praktikak. Orduan, irakasgaiaren diseinuan badaukagu malgutasun hori, presentzialki emoten den irakaskuntza zelan egin behar den. Eta, ikasgela mota hauek banatu egiten dira edo desberdindu egiten dira edo garrantzitsua da parametro bat, zuzen ere, taldearen tamaina. Hau da, maksimoa eskola magistral bat egiteko 100 ikaslea dira, ikasgelako praktika edo talleres industriala 50, mintegiak, laboratoriko praktika, ordenagailuko praktika, taller industrialak, landa praktikak eta kirol praktikak 25 ikasle gehienez jota, eta praktika klinikoetan 8 ikasle. Ikasgela mota ezberdinak dira, azken finean gure unibertsitatean hainbat titulu emoten dira, oso ezberdinak, oso anitzak, eta horregatik kombinazio ezberdinak behar dira. Eta alata guztiz be, horrekin ez dago dana definituta, dana diseinatuta, baditugu baliabide digitalak ere, baditugu baliabideak online, emoten diren baliabideak hau osatzeko. Eta baliabide digitalak erabil daitezke saio aurretik, bitartean eta ondoren. Hau da, irakasgaia diseinatzen dugunean, pentsatu behar dugu, gauza batzuk egiten direla
ikasgelako orduetan eta saio horren bitartean baliabide digitalak erabil daitezke, baina pentsa dezakegu zer egin behar duen ikasle bakoitzak klase magistral hori edo laboratori hori baino lehenago eta horretako oso baliagarriak dira elementu digitalak, eta baita klase presentziala ondoren egin behar dana ere diseinatu, planifikatu behar da, eta oso paper garrantzitsua daukate baliabide digitalak horretako. Beraz, ez dugu pentsatu behar 10 ordu horiek bakarrik direla arbela batekin eta betiko klase magistrala, baizik eta ikasgela mota ezberdinak daude, eta baita klase bitartean aurretik eta ondoren baliabide digitali esker esperientzia edo irakaskuntza ikasketa prozesua integrala izan daiteke. Horretaz aparte, 15 ordu, kreditu bakoitzako 15 ordu ez presentzialak izan behar dira. Hauetan lan autonomoa bultzatu behar da. Baina, azpimarratuko nuke, lan hori izan daitekela individua edo taldekoa. Autonomoa ez du esan nahi dana ikasle bakar batek egin behar dunik, baizik eta askotan, beste ikaskide batzuekin lan batzuk egin behar dira, eta hori taldeko lana da. Bai lan individuala, bai taldeko lana, asko errazten da, modu egokian erabiltzen baldin baditugu baliabide digitalak. Eta baliabide digital horien bitartez, bultzatu alda, bideratu alda, irakasle eta ikasle taldeen arteko harremanak, trukaketak eta barrekoak eta sinergiak baita ordu ez presentzialetan. Baliabide digitalekin irakasle eta ikasle konkretu baten arteko harremana, elkartrukea bultzatu alda, baita ikasleen arteko, bi ikasle konkretuen arteko kolaborazioa eta baita ikasle eta bere ikasle taldeen arteko kolaborazioa. Azken finean, Albertek aipatu duen moduan, taldekako lana oso garrantzitsua da online munduan eta baliabide aproposak hori bultzatzeko badaukagu. Eta Albertek esan duen bezala ere, hau osoa kuantum bat bezala edo bere osotasunean diseinatu behar da. Bai, irakaslearekin batea ikasgelan emoten diren orduak, bai horretatik kanpo. Bai, ordu hauetako batzuk diseinatu behar da, gauza batzuk egiteko saio aurretik, saio bitartean eta saio ondoren. Eta azpimarratu nahiko nuke ebaluazioa. Ebaluazioa orokorra eta jarraitu izan behar da, eta oso garrantzitsua da, egiten diren jarduera hauek guztiak ebaluatzea eta nolabait gainditzea bakarrik azken azterketaren eredua. Zein da gure eredu pedagogikoa? Badauka izen propioa, eredu propioa dugu, 2010ean sortu zana, IKD du izena, ikaskuntza kooperatiboa eta dinamikoa, eta bere helburuak dira ikaslea izatea bere ikaskuntzaren jabe, prestakuntza integrala, eleanitza eta inklusiboa emotea, eta gure irakaskuntza gizarteari egokituta izatea, eta beti begiragon behar gara zein den gizarteak eskatzen duen irteera profila eta hori kontuan hartu. Hori da gure eredu pedagogikoa eta webgunean dokumentazio asko topa daiteke horri buruz, baina badago ere estrategia bat. IKD Iber 3 estrategia 2018an sortu zana, eredua garatzeko klabeak emoten dira estrategia honetan. Ideia da bideratzea eredua gaur egun gizarteak dituen erronkei aurre egiteko. Eta Iber 3 hori da ikaskuntza, ikerketa eta iraunkortasuna. Ikaskuntzaren aldetik, zeharkako konpetentzien katalogo bat argitaratu da, adibidez, ardatz honetan, ikerketa lotu egiten da ikaskuntzarekin eta iraunkortasunarekin nolabait proiektuak bultzatuz, hemen berrikuntzak ezartzeko eta etengabe hobetzeko gure eredua, eta iraunkortasunarekin lotuta dago, eta 2030ko agendarekin lotuta, ODS edo Objetivos para el Desarrollo Sostenible, horiek ere kontuan hartzen dira gure estrategian. Materialak diseinatzeko orduan, material didaktikoak diseinatzeko orduan,
Claro, abia puntua ez da guztia diseinatzen dugula online erabiltzeko, baina bai gauza batzuk diseinatzen direla online erabiltzeko ikasgelatik kanpo edo ikasgelaren bertan. Horretakot, unibertsitateko irakasle guztiok dauzkagun tresna digitalen artean, badago egela bat, da azken finean Moodle bat gure unibertsitatekoa, eta Moodle barruan dauden hainbat tresna gure esku daukagu, badaukagu bideokonferentzia softwarea, bai tutoriak emoteko, edo bai batzarrak izateko, bai ikasleen artean, bai irakasle eta ikasleekin batera, baina beti garrantzitsua izan behar da, bideokonferentzia bat ez dela tresna bat, betiko klase magistrala distantziaz egiteko, baizik eta beste gauza batzuk bultzatzeko. Badaukagu ere estudio bat, bideoak eta audioak era profesionalean grabatzeko, eta baditugu baliabideak baita edukiak ikastaro digital moduan enkapsulatzeko eta Open Courseware moduko materialak sortzeko edo MOOC moduko materialak sortzeko. Printzipioz, eskaintza zabala da eta tresnak baditugu, lehen esan dudan moduan, irakaskuntza misto batean baliabide digitalak erabiltzeko. Eta interakzioaren kudeaketari begira, presentzialtasuna baliabide digitalean indartzea eta aberastea da helburua, hau da, online baliabideak edo baliabide digitalak erabiltzen ditugu presentzialtasuna osatzeko, aberasteko eta indartzeko, jarduera ez-presentzialak bideratzeko baliabideak ere erabiltzen ditugu, eta biak ebaluatzeko prozedurak oso garrantzitsuak dira. Hau da, bai analogikoki edo presentzialki egiten diren gauzak, bai online egiten diren gauzak, oso garrantzitsua da guretzat ondo ebaluatzea. Eta bukatzeko etorkizunari begira, eskatu didate nolabait pentsatzea pizka bat edo hausnarketa txiki bat egitea etorkizunari buruz. Eta, hemen saiatu gara ipintzen ardatz batzuk ez dakigu zein izango den etorkizuna, baina gustatuko litzaiguke etorkizun hori ardatz hauetan oinarrituta egotea. Alde batetik, gizakiak erdigunean edo human center, ingeles esaten den moduan. Tresnaz tresnak irakaslea beti izango da gidaria, eta ikaslea beti izango da protagonista. Nolabait tresna konkretu bat edo teknologiak gauzak hobeto egingo dituela gizakiok baino, hori aldendu egin behar dugu, eta erdigunean ipini behar dugu ikaslea eta bere prozesua da benetan interesatzen eta benetan garrantzia daukana, eta prozesu hori ondo bideratzeko pertsona klabe bat izango dugu beti eta izango da irakaslea. Eta inguruan ditugun tresnak eta tramagailuak izango dira hau hobeto egiteko, baina ez hau ordezkatzeko. Adibide gisa esan daiteke, irakasle eta ikasleen konpetentzia digitalen trebakuntza egokia oso garrantzitsua iruditzen zaigu, gaur egun daukagun munduan murgilduta ibiltzeko, ikasteko eta irakasteko, ez da bakarrik software edo tresneria zelan erabiltzen dien jakitea, baizik eta zertarako eta zelan txertatu irakaskuntza ikaskuntza prozesuan. Beste ardatz bat uste dugu pertsonalizazioa izan behar dela, Albertek ere aipatu egin du, eta ikasteko erritmo ezberdinetara egokitzeko baliabideak badaude, hau da, posiblea da, nolabait adibidez ikasgela batean ikasle ezberdinek dituzten beharrak atenditzea errazagoa da, tresna digitalekin edo posible izan daiteke, ez ikasle guztiak batera eramatea erritmo berarekin. Pertsonalizazioa ere aipatu nahi dugu, gure kabuz eta online ikastaroak egiteko aukera dugu, behar dugunerako eta gura dugun mailarako, eta adibidez hau ikusi da irakasleen formakuntzarako. Oso beharrezkoa izan da pandemia garaian formakuntza bat emotea hainbat irakasleei online tresnei buruz, eta hori izan da nolabait esperimentu bat, bakoitzak behar duen trebakuntza emona izateko. Pertsonalizazioa ere ebaluazioan, adibideak dira bakarrik, portfolio elektronikoa da modu bat
ebaluazio hori personalizatzeko eta bakoitzak egiten dituen edo sortzen dituen produktuak erakusteko eta hor beste ardatz bat da globalizazioa, uste dugu irakaskuntza prozesua globala da, gure bizitza bezala, gure bizitza globala da, lan esparrua globala da, gure ozioa globala da, eta nola ez ikaskuntza prozesua ere globala eta integrala izan behar da. Eta testuinguru digitalak eta analogikoak, presentzialak eta online uztartu behar dira. Beraz, mundu globalizatu honetan ikasi egiten dugu edonon, edonorekin eta edonoiz. Tresna digitalak era autonomoan baina taldeka ere lan egiteko. Hau, kontuz jokatu behar dugu hau, ze batzuetan pantalla bakar batean egotea individualizatu egiten du pertsona eta bere lana eta bere ikasketa prozesua, eta oso garrantzitsua da taldeka gauzak egitea, eta online ere gauzak taldeka egin aldira. Eta bukatzeko azkenengo ardatza, uste dugu testuinguru virtuala eta fisikoa uztartzea dela. Hau da, gure mundua mistoa da, eta online hutsa baino mistoa ikusten dugu gure unibertsitatearen etorkizuna, eta horregatik alde digitalak saiatu egiten gara, alde digitalarekin aberastea alde presentziala. Eta hemen beste adibide bat ipini dut, adibidez Makerspace. Makerspace berri bat sortu dugu hezkuntza fakultatean adibidez, eta da beste ikuspuntu bat, ze askotan pentsatzen dugu mundu digitalean, dana online, dana ordenagailu baten bidez, dispositiboen bidez eta internetet konektatuta egotea, horrek garrantzia handia dauka, baina Makerspace batean gauza fisikoak egin aldira, baliabide digitalekin, eta da oso testuinguru interesgarria uztartzeko, bai gauza ikasketa analogikoa, digitala, proiektuetan oinarrituta eta irakaskuntza ez formala eta hain zuzen ere gauza fisikoak, benetako produktuak sortzeko. Eta, bukatzeko, hemen daude gure ikerketa taldeko kontaktua egiteko helbideak, eta aurkezpen honi lotuta lan egiten dugu konpetentzia digitaletan, bai ikaslearena, bai irakaslearena, Makerspace munduan eta Learning Analytics munduan bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Javier, oso interesgarria zure parte hartzea. Lehen txatean komentatu dugu, islari guztien ondoren, izango dugula modua, zuri ere galderak egiteko eta beste islari ere galderak egiteko. Aurrera egingo dugu, Alberten kasuan egin du lehenago, beraz egoteko hemen euskaraz egiten gendun bitartean, ulertu gabe eta horrela. Jarraian, Maitane Kortez daukagu, bera da Deustuko Unibertsitateko irakaslea eta Deustu Online zereko kidea. Maitane, nahi duzunean? Eskerrik asko, Abel. Badakizue Deusto batez be unibertsitate presentziala dela. Baina, 2000 urtetik aurrera gure eskaintzara online, erdi presentzial eta klase hibrido bi modalak gehitzen hasi ginen. Eta gaur egun online eta erdi presentzialak diren graduak eta gradu ondoak ditugu gure eskaintza. Modalitatea dena dela, eredu pedagogikoa beti da berdina. Ez naiz eredu pedagogikoan zehaztasunetan sartu gure ez egoteko hemen 15 minutu eredu pedagogikoaz bakarrik hitz egiten, baina bai aipatu gure eredu pedagogikoa 8 printzipioetan oinarritzen dela. Adibidez, gaitasunetan eta baloretan oinarritutako irakaskuntza eta pertsonan oinarritutako irakaskuntza. Ez da, guretzako oso garrantzitsua da, ikaslea guretzako garrantzitsua zentroa da, ez? Marko pedagogikoaren babesean, alde batetik dekogu Deustuko Unibertsitateko prestakuntza eredua eta bestetik MAUD. Deustuko Unibertsitateko irakaskuntza eredua. MAUD da gaztelaniaz modelo de aprendizaje de la Universidad de Deusto. Bigarren honetan da guk arreta jartzen duguna online prestakuntza planifikatzeko eta diseinatzerako orduan.
Zergaitik, Mouth. Mouth, ezagutzen ez duzunentzako, eredu hau fase desberdinetan antolatua dago, eta fase guzti hauek unitate guztietan errepikatzen dira. Hau da, ikasgai batek 4 unitate baditu, 4 unitatetan bakoitzean Mouth eredua errepikatzen da. Eta Mouthen helburua da ikasleari pentsaraztea, ez? Gogoetatik, ikerketa eta prestakuntza lana bultzatuz. Zelan egiten dugu? Ikasleak landu beharreko gaia bere testu inguruan kokatzen du. Bere bizi den gizartearekin erlazionatuz, bere esperientzia ezagutuz, esanguratsuak diren jarduerak proposatuz, zer egin nahi den, zertarako, nola egin behar duen zehaztu. Guzti honek, gaitasunen, metodologiaren eta ebaluazio sistemaren arteko koherentzia lortzen laguntzen digu eta ebaluazioa etengabeko ikaskuntza eta hobekuntza elementutzat hartuta. Mouthez gain, guretzako beste alderdi garrantzitsu batzuk dira, elkarrekintza sustatzen duten espazioak sustatzea, ez? Ikaslea, irakaslearekin harremanetan jarri alden espazio horiek, baina bai ikaslea beste ikasle batzuekin, ez? Besteekin eta besteengandik ikasten dugulako. Beste alderdi garrantzitsu bat da, ikaskuntza autogestionatzen ikastea, eta guretzako online formakuntzan garrantzitsuak diren 2 puntu. Jarraipen pertsonalizatua eta tutorearen funtzioa. Hauek biak batera doaz, ez? Tutorearen errola ikaslea orientatzea eta gidatzea da, ez? Jarraipen pertsonalizatu hori egin ahal izateko. Eta zelan egiten dugu, tutorea prestatu egiten dugu. Ikastaroak emateaz gain, ez da berdina tutorea izatea ikasgela presentzial baten edo prestakuntza online baten, ez? Horretarako ikasi egin behar da, desberdina da, eta horretarako ikastaroak ematen ditugu, eta horrez gain, plataformak ematen dizkigun aukerak erabiltzen ditugu. Jarraipena, bizta baten ikustea ikasle bakoitza non doaen, ez? Hor guk jakiteko ikaslea hemen dau edo hemen dau, non dau faioa, non hobetu behar dugu, hori ikusi ahal izateko. Deustuko irakasleak, Deustuko online irakasleak, teknologiaz gain, plataformaz gain, lan egiten dute Deustu online unitatearekin, ez? Ni nagoen unitatean. Unitate honetan irakaslearekin egiten dugu lan. Hasieratik amaierara arte, ez? Hasten gara haiekin planifikatzen ikasgaia. Baliabideak sortzen ditugu. Buruan dugun guzti hori, zelan egin daiteken bideoak, jarduera baterako material konkretua, guzti hori batera egiten dugu. Eta ez bakarrik hasi aurretik, ez planifikazio eta baliabideak sortzen. Baita ere, ikasgaia behin amaituta, unitatearekin, ikaslea eta unitatea batera, berrikusi egiten dugu unitate hori, ikasgai hori, eta berrikusi ondoren ze hobekuntza egin ahal diren, identifikatzen ditugu eta hobekuntza horrek implantatzen ditugu. Baina gure irakasleak ez daude bakarrik prozesu horretan. Ikaslea ez dugu bakarrik uzten, tutorearen segimendu horrekin, eta irakaslea ez dugu bakarrik izten. Eta nora goaz. Oin arte aipatu dugu, ez? Pandemian hainbat formakuntza online sortu dira asko eta ez danak ondo, ez? Guk kalitatezko formakuntza bat eman nahi dugu, poliki-poliki hasi nahi dugu, kontuan izan da
garrantzitsuena ikaslea dela, bere inguruan hastea, eta ez, oin arte ikusi dugu zen bozala, plataforma baten PDF-ak igo, eta, edo dena bideokonferentzien bitartez, eta hori ulertu formakuntza online bat izango balitz bezala, ez? Guk ez dugu hori nahi, guk kalitatea nahi dugu, eta horrek denbora darama, eta guk horrela jarraitu nahi dugu. Apurke hasi, baina kalitatearekin. Eta beste erronka bat dekogune da, pandemian ikasi dugun guzti hau ez galtzea, ez? Aipatu dugun, ez? Berriro atzera egitea, ez? Ikasi dugu, egin dugu hobeto edo txarto, baina seguru ikasi dugu, ez? Guzti hori ez galdu eta jarraitu. Ez dugu dena online egiten jarraituko, ez? Dana oso presentzialera bueltatu beharra, ez, aurkitu hor puntua biok jarraitu alduguna batera, ez? Presentzialak eta online, hor, ipatu dugu hibridoa, binbodala, hortik, azten hasi. Eskerrik asko Maitane, benetan interesgarria, nik uste benetan guen mintegi interesgarria izaten ari garela, panoramika oso ederra, unibertsitate ezberdinetako ikuspuntuak eta testu inguruak, eta horrekin jarraitzeko edo, jarraian dakagu Pablo San Román. Pablo, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea da, eta hango irakasle eta hezkuntza eredua bultzatzeko zentroko kidea ere bada. Pablo. Kaixo, arratsaldeon. Gauza bat, Abel, ez naiz irakaslea. AZL kolektibokoa naiz, langilea naiz, hemen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta hezkuntza berrikuntzaren goi mailako ikastegian lanean nago. Ondo, eskerrik asko zergatik. Gaina importantea da, zere ikuspuntua desberdina da. Ikusiko dugu, baina igual gehiago erreparatzen du nik ze alde instrumentalian. Eta ez horren beste alde pedagogikoan edo alde teorikoan. Baina ere, saiatuko dut egiten horrelako panoramika orokor bat gure zentroan dagoena, ez? Esan duzun bezala, Nafarroako Unibertsitate Publikoko langilea naiz, hemen, pixka bat idei panoramika eta motz bat egiteko, datu gutxi batzuk, gure unibertsitate honetan 9.000 ikasle inguru ditugu, kopuru hau normalean urtez urte errepikatzen da, 1.000 inguruko irakaslik hartzaile ditugu, eta langileen artean 500 gutxi gora behar gaude. 3 kampus ditugu, Iruñan Arrosadia auzoan, Osasun Zientziatako beste alde batean, 2. eta 3. bat Tuteran. Hezkuntza berrikuntzaren goi mailako ikastegia. Inguru honetan zentratuko dut nire hitzaldi itxo hau, eta hemendik nola ikusten ditugun gure gai hauek. Irakaskuntzen errektore ordetza pean gaude, baina zentro berez nahiko autonomoa da. Dakagu zuzendari bat irakaslea dena, eta gero, 3 sail teorikoak ditugu, eta beste 6 langileen artean moldatzen gara. Lehenengo unitatea irakasleendako prestakuntza antolatzen duena da, 2. e-learning nola, modu orokorrean esan da, e-learningerako laguntza ematen duena, eta 3. Ikus-entzunezkoa lantzen duena. Teklatuaren
tekarekin. Hogeita 5 gradu ditugu, hemen unibertsitatean titulazioen artean, 29 master, eta titulo berekiak, unibertsitateari erantsita dagoen fundazio batek kudeatzen ditu, 37 inguru, eta esan dezakegu, EHU bezala hau aurrez aurreko unibertsitatea dela, eta gure, ez dakit, gainera apostu sendoa izan dela, pandemiaren hasieran, han ez egoen beste modurik, baina ja urrengo ikasturtea postua izan zen presentzialitasuna ezartzeko dudari gabe. Eta hori bai lagunduta gure jarduerarekin eta gure jarduera da nolabait teknologi berria eta online diren teknologi berriak laguntzarekin. Esan dezakegu blended learning jorratzen dugula edo hibrido edo modelo misto hauek. Hala ere, zeo zer dakagu ere 100% online, pizkatxo bat, bazterrekoa da, baina zeo zer dakagu, orain dela urte batzuk hasi ginen proiektu konkretu batzuekin, irakasgai batzuk bihurtzeko online, eta sortzeko zerotik ere modu onlinean, 30 irakasgai inguru, eta titulo berekietan ere 2 titulo osoak ditugu, o dituzte, fundaziokoek, bai? Gero parte hartzen ari gara ere EHU bezala, Grupo 9 delako horretan, eta han dagoen campus virtual compartido delakoan, eta noski 100% da ere online jarduera. Han prestatzen dira, edo sortzen dira hainbat hainbat prestakuntza saio irakaslegoarentzat eta baita langileentzat ere. Eta gero gu barruan, unibertsitate barruan hainbat saio ere egiten ditugu gure irakasleentzat eta gure langileentzat ere modu online osoa. Grafiko honetan, esan nahi dut, ze bilakaera izan duen, ez? Gure unibertsitatea orain dela urte batzuk ez dute datu konkreturik, baina demagun orain dela gutxi gora bera 15 urte edo pizkatxo gehiago olako irudi bat daukagu irudikatzeko egoera hori. Aurrez aurreko irakaskuntza izango zen, borobitxo urdin hori dagoena, eta modu hibridoa azten ginen, gure zentroak berez 20 urte daramatza, baina hasierako urte horietan borobitxo berde hori joan zen sartzen eta handitzen, 100% online hori zeroa zen garai horretan, zegoen ezer, bai? Eta gaur egun esan dezakegu horrelako beste grafiko bat daukagula eskuen artean. Non hibrido dena, irakaskuntza osoa betetzen duena. Aurrez aurreko zeo zer agian badago oraindik, beti ere badago erresistentzia den bat, eta online osoa, lehen aipatu dudana, ez? Zeo zer dago eta agian gehitzen dijoala, ez? Tresna hau komentatu behar duz, hau da gure tresnerien artean nagusiena eta nolabait gure zutabe, oinarrizko zutabea dena, alde instrumentaletik begiratuta, eta da, nola ez, LMS-a, nire kaselatik egiten diguna, Sakai software erabiltzen duena, Sakai da software libre, Moodle bezala, eta han barruan, ditugu 2000 gune, ditzen diegu, irakaskuntzarako guneak, urtez urte eskaintza akademikoa kubritzen duena, ez? Gune bakoitzan gehitzen ditugu irakasleak eta ikasleak matrikula
datu basetik, zuzenean eta era automatikoan, eta urte batetik bestera, eduki guztiak migratu egiten dira, baldin eta mantentzen badira, matrikula taldeen kodeak. Hortaz aparte, 6.000 proiektu gune ditugu, eta irakasle eta, han barruan daude unibertsitateko, komunitateko partaide guztiak, bai ikasle eta irakasleak noski, baina baita laginak ere, eta gonbidatuak baditugu, nork egiten aldu gonbidatu beste bat kanpotik, bai parte hartzen ari delako formazio batean, edo ikerketa talde batean dagoelako, edo besterik gabe laguna delako eta gehitzen dut. Nire gunea aukera dagoelako norberak ere egiteko edo sortzeko gune lan propio edo pribatuen dako. Bueno, LMS horren barruan ezagutuko zuen LMS-etan bezala honen antzeko katalogo bat izango dituzue. Bueno, nik uste dut nahiko zabala dela, aukera asko ematen dituena, ez? Denak ezagutzen ditugu, baliabideak gordetzeko, azterketak egiteko, wikiak, zereginak, eoarrak, bideokonferentziak eta bar. Eta hortaz aparte ere, gehitzen ditugu inguruan edo hezkuntza inguruan aurkitzen ditugun beste tresna eta plataforma informatiko interesgarriak. Adibidez, hemen diapositiba honetan ikusten dituzunak, gure bideokonferentzia tresna Zoom da, Urkuntz, orain original izena du, sistema antiplagio, bai? Eta, bibliografia aurkezteko, erakusteko ikaslegoari, badago aplikazio bat harreman egiten duena irakasleak prestatzen dituen bibliografia eta nire kaselatigian irakasgai horren gunean agertzeko. Holako harremana egiten du eta ikasleak modu eroso batean eskuratzen ditu liburu horiek edo liburu horien erreferentziak. Google beste oain dela gutxi sartu goenen beste tresna bat egiteko eduki interaktiboak. Bigarren galdera horri erantzunez, bigarren galdera esan edut, ez dakizue, antolatzailetik bidali dizkigute, 3 galdera, balizko galdera gu horien gainean erekitzeko gure hitzalditxoa, eta bigarren galdera hori nire erara interpretatu dut, galdera han ikusiko duzue, zen ezaugarri dituzuen eredu pedagogikoak nolatan interpretatzen dituzue ikastaroen diseinu didaktikoa, interakzioaren kudeaketa, jarduerak edo ebaluaziorako prozedurak. Laburbilduz, ulertzen dut, zehaztu behar dugu edo azaldu gutxi gora bera ikastaroen diseinu teknopedagogikoa zein den. Eta hemen ikuste dute, gure kasuan, zerbait desberdin hitz egin beharko genukela, ez daukagulako harreman zuzena diseinu irakasgaian irakasleak sortu behar duen diseinuarekin. Hau da, Maitanek esaten zuen lehen, haiek nolabait irakaslearekin oso harreman estua dakate, eta hasierako momentutik bukaera arte, haiek daude harreman estu batean diseinatzeko eta diseinatzeko prozedura nolakoa den, eta baita bukaeran eta ondoriak eta bar. Ez da gure eredua, bai? Ez da gure eredua. Horrela, guk hitz egin behar dugu beste mail batean, mail orokorrago batean. Han jartzen dute diapositiba horretan, irakaskuntzaren diseinu estrategiko teknopedagogikoa.
Eta aldatu dut bi hitzoiek, ez? Ikastaroen ordezkatu dut irakaskuntzaren hitzarekin eta estrategiko hitza sartu dut esaldian. Irakaskuntzarena zergatik sartu dudan, gure nolabait aktuazioa orokorragoa da. Zentroekin egiten dugu lan, titulazio gainetik ikusita, eta estrategiko zergatik, gure helburu, gure norabideak markatua daude unibertsitateko plan estrategikoan. Orduan, horren arabera zer egiten dugu, zer da, zeintzu dira gure aginte nagusiak, ardatz nagusiak, ez? Bueno, guk egin behar dugu metodologia aktiboak ezarri irakaskuntzetan, zentrotan, titulazioetan, metodologia aktiboak, proiektuekin ikastearena, arazoa konpontzearekin ikastea, pedagogi guzti hauek, ez? Flipped Classroom, coachingeko gauza batzuk, lidergoak, eta bar. Bigarren ardatz nagusia da guk egin behar duguna, saiatu behar duguna, gaitu irakasleak trebetasun digitaletan. Hau da, irakasleek jakin behar dute, nola egin azterketa bat, nola jarri, plataforma erabili behar dute, horako gauzak. Eta hirugarren ardatza, da sustatzia zeharkako gaitasunak, batez ere, informazio kudeaketarekin zer ikusia dutenak. Informazioa nola eskuratu, nola antolatu, eta ze tresna dauden hori dena manejatzeko. Eta gero baita ere, eskubide nola esaten da, jabetza intelektualari buruzko gaitasunak ere. Horiek dira gure hiru ardatz nagusia. Orain gauza da nola bultzatzen ditugu hiru ardatz hauek, zer egiten du, nola bihurtzen ditugu hauek errealitatea, ez? Eta horretarako beste lau sail nagusi jarri ditut hemen. Lehenengua da formazioa, prestakuntza. Urtero zentrotik antolatzen dugu prestakuntza egitasmo bat. Irakasle ikertzaileen dako. Bigarrena, urtero ere deialdia dago hezkuntza berrikuntzaren proiektuak aurkezteko irakasleek aurkeztu ditzatela eta han proiektu horietan irakasleek eta irakasle taldeek aurretik esandako hiru ardatz horiek nolabait islatu behar dute. Bueno, hirugarren modua, hirugarren tresna dakaguna da jarduera bikainen zabalkundea. Hau da, praktika honenen mintegi txikiak egiten ditugu, eta baita irakasle formazioa prestakuntza jaso duten irakasleak berreskuratu egiten dugu, gero haiek bihurtzeko ere irakasleak. Olako borobila egiten dugu. Eta oinarrizko laguntza jarraitua. Honekin esan nahi dut, han jarri dut argazki bat, honekin esan nahi dut, ni gehiago nagoela alde honetan. Hori izango, han kokatuko nuken ere burua. Oinarrizko laguntza jarraitua. Hoin ikusiko dugu, denbora baldin bakat, 5 minutu edo, falta zaizkit. Joango naiz azkar, Irakasle ikertzailerako prestakuntza plana honetan, 4 zako ditugu, eta zako bakoitzan hainbat saio ditugu. Lehenengo zakua izango zen trebetasun teknologikoak lantzekoa, bigarrena alde metodologikoak, hirugarrena informazioa eta eskubideen gaitasunak,
Eta laugarren bat, baina zeharkako gaitasunekin lotura dutenak dira nazioartekotzerako gaitasunak. Bueno, batez ere, ikusiko dugu, baina hizkuntz trebeziak bultzatu eta Erasmusi buruzko ere erraztu moduak, lan egiteko moduak. Bai, hemen jarri ditut aurtengo saioak, pixka bat idei bat izateko, ez daukagu denbora, dena ikusteko, noski, baina hemen ikusiko duzue alde instrumentala, trebetasun digital horiek lantzeko, hemen berriz, aula invertida, alde pedagogiko begiratuta, gauza gehiago, iniciación a PBL, sistema garantía de interna de calidad, beste ardatz horretan aipatzen nuena, eta beste hirugarren zaku horretan daude, informazioarekin lotutako hainbat gaitasuna trebatzeko, eta laugarren zakuan, hori izaten nuena, hizkuntzarena ingelesa eta Erasmusi buruz. Proiektuen, hezkuntza berrikuntzaren proiektuena ere, da beste gauza bat, ez naiz gehiago sartuko, zakagu denbora, eta, jarduera bikainen zabalkundea, eta gure oinarrizko laguntza jarraitua, eta hemen laburbilduko dute esaten, hemen gaude edozein zalantza, edozein arazo, eta edozein errore edo hutsegite bat aurkitzen baldin badute, irakasleak gu hemen konpontzen dugu bai telefonoz, korreoz, eta beste plataforma baten bidez. Ekosistema teknologikoa ezartzen dugu, eta software garatzeko prozesuan erabasartuta gaude, horri esker sortzen alditugu edo konpontzen alditugu hainbat arazo eta funtzionalitate berria gehitu, Ikusentzunezkoa lantzen dugu ere, dakagula hezkuntzan unitate bat horretarako, eta baita sartzen gara, bizka bat ez erakaskuntzan ez den arlo bat unibertsitateetan dela kudeaketa, langileen kudeaketa handede laguntza ematen dugu. Nora goaz? Gehiegite hori izatu gabe, ikusi dut hemen, azken urteetan, hildo batzuk badaudela eta ematen du jarraituko dutela eta sendotuko direla. Eta beste batzuk, nahiz eta berriak ez izan, ari dira orain, behintzat gure inguru honetan ezartzen eta ematen du aurrerago garrantzi handiago izango dituztela. Zer da, nire ustez, sendotzeko prozesuan dagoela, online jarduerak, hibrido den modeluan pisu gehiago izango dutela, hori ikusten ari gara. Bideo formatua ere garrantzi handiagoa izaten ari da, pandemiatik ona, ikaragarrian handitu da noski bideokonferentzia deno bakigu, baina baita ere bideo formatuko edukiak. Softwareko komunitatea gure kasuan garrantzia handia daka eta etorkizunean ere, eta gu sinergia oso garrantzitsuak lortzen ditugu, Sakai erabiltzen ari direnen beste estatuko beste unibertsitateekin komunitate bat sortuz, eta astero biltzen eta haien artean gauzak egiten ditugu. Eta gero, metodologia aktiboak handaude eta jarraituko dute noski. Eta zer ari dira lurperatzen orain, gure kasuan, bi gauza, bi elementu jarri ditut hemen, pixka bat instrumentalak, direna estatistikak atera, estatistiken arabera aktuazioa atorri daiteke, estatistikak jasotzea LMS-etik eta beste tresnetatik, eta gero LMS-a integrazioa orain gainean daukagu Microsofteko plataformarekin. Microsoft 365 plataforma hori ematen du sartuko dela eta badago proiektu bat beste unibertsitateekin batera hori landu ahal izateko.
Eta uste dut ja denboratik pasatzen ari naizela, bukatuko du, mila esker, bai, eta gero erantzungo ditut galderak, baldin badaude. Eskerrik asko, Abel. Eskerrik asko, Pablo, zuri, eta tira, ondo goaz denporaz, ez goaz, en fin, oso ez du, baina soberan ere ez daukagu, beraz, txanda emango jo Amaia Arroyo Sagastari, bera Mondragon Unibertsitateko kidea da, kolaborategi zerekoa, eta Mondragonen eredua eta egoera aurkeztuko diogu. Aurrera, Amaia, nahi duzunean. Ba, eskerrik asko, Abel. Entzuten da? Bai? Bale, oso ondo. Bueno, arratsaldeon, lehenengo eta behin eskerrik asko hemen egoteko gonbiteagatik, eta bueno, saiatuko naiz labur-labur azaltzen, bueno, testuinguruak eta eredu teknopedagogikoa. Bueno, aurkezpen txikia, Mondragon Unibertsitatearen izenean nator, baina Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean ikerlari eta irakasle moduan nago, zehazki kolaborategian, eta kolaborategia da laborategi bat, bueno, gizarte digitalaren beharrei erantzun nahi dutena, bai komunikazioaren ikuspegitik eta bai hezkuntzaren ikuspegitik. Orduan, ikerketa, transferentzia eta, bueno, gauza pila bat egiten ditugu, baina tartean hoize. Kokapen horren ostean, bueno, nire diskursoa pixkat giratzeko eta zuen jakiteko zen 4 puntu jorratuko ditudan alde batetik eredu hibridoari buruzko hitz batzuk, gero testuinguruak azalduko ditut, eredu teknopedagogikoaren ikuspegi orokor bat helarazi nahi dizuet, orokorra esaten dut denboragatik luze joango litzakelako. Eta gero, bueno, gainerakoek egin duten bezala, dagoen iparra edo hortzimuga. Bi hitz horien artean, bueno, azkenean biak jarri ditut. Orduen, bueno, eredu hibridoari dagokionez, ez? Albert Sancrak esan du, ez? La creación del aprendizaje ya está aquí, eta bueno, egia da, que igual ya estaba aquí, baina pandemia etorri zenean galdera pila bat sortu zitezkigun, ez? Eta, bueno, hor daude zerrendatuta, baina batez ere zen, bueno, hibrido, zer demontre da eredu hibrido bat, ez? Edo nondik hasi, ez? Diseinu edo zer hartu behar dugu kontuan moduluak gure kasuan ez dira irakasgaiak, moduluak dira, nondik hasi, ez? Moduluak eredu hibrido horietan kokatze edo diseinatzen ditugunean. Hor ere, beste galdera pertinente batzuk sortu zitzaizkigun, zer egin dezakegu eremu digitalean, zer ez, edo egin dezakegun hori nola egin dezakegu, ez, batean hori, galdera zaparra da itzela. Eta gero, horiek guztiekin, gero, ze tresna erabili ditzakegun, ze, bueno, hori ere beti tresnetan pentsatzen dugu, baina tresnak badira baliabideak, ez, orduan, teiatutik hasi beharrean, galdera hori beti bukaerarako itxi beharko genuke. Eta, bueno, horrek gero beste galdera, ez dakit, sakonero batzuk ere sorrarazi zizkigun, ez? Badibez, ze eragin, halako ereduek zer eragin duten ikasleengan edo komunikazioari dagokionez ere, nola komunikatu prozesuaren ikuspegi osoa ikasleei edo. Orduan, bueno, izan zen lurrikara, ez? Denontzat izan zen, baina, bueno, lurrikara eta eraberean ikasteko, bueno, egoera berri bat, ez? Pila bat ikasteko. Orduan, bueno, galdera batzuk erantzun edo egin ditugu eta beste batzuk oraindik erantzuteko bidean gaude edo. Baina, argitu genuena zen guretzat, bueno, literatura irakurrita, egoeratik ikasita, zer den, ez? Zer den eredu hibrido bat. Eta hor, bueno, hor daukazue definizioa, baina batez ere bi hitz horiek azpimarratutako hitz horiek ekarri nahi ditut, ez? Eta azpimarratu nahi ditut. Batez ere, konvergentzia, ez? Konvergentzia bada termino bat, bueno, aspalditik erabiltzen dena, baina bueno, batura horretatik haratago doan filosofia edo ikusmira bada, ez? Konvergentzia hori. Eta orduan, testuinguru desberdinen konvergentzia, artikulazio hori nola erabiltzen dugun, nola praktikan jartzen dugun erantzuteko eredu bat bada, ez? Eta era berean, horretaz gain, esan dugu batura hori, ez? Online eta presentziaren arteko batura ez da berez eredu hibridoa, ez? Askotan igual hori izan deta tendentzia edo
edo lehenengo ikusmira, baina hori baino gehiago da, orduan fusio kontziente hori, osea, kontinuum bat bezala ulertzea, eta horrek dituen implikazioak, fusio horrek dituen implikazioak eta eraikuntza berriak edo narratiba berriak eta bar, horietan mugitzen ari gara. Orduan, hor daukazue definizioa pixkat irakurtzeko, baina bai konvergentzia eta fusio kontzientea badira bi hitz guretzat oso garrantzitsuak direnak hau ulertzerako orduan. Esan dudan bezala, gero guzti horrek, ikusmira horrek eta gertatutako guztiak implikazio batzuk ere izan ditu, ez? Orduan, hor daukazue, adibidez, irakaskuntzaren gainetik jartzea, zentratzen bagara ikaslean, ez? Ikaskuntza izan behar da gure jomuga, eta ez irakaskuntza, ez? Matizak oso garrantzitsuak dira. Gero ikasleen ikaskuntza aktiboa sustatuko duten metodologiak eta testuinguruak diseinatzea, klaro, ohituta gaude agian aurrez aurrekora begira oso dinamika parte hartzaileak eta egiten, baina klaro, batean aldatzen dugunean edo transferitzen dugunean eremu digitalera zer gertatzen dagoekin guztiekin. Hor ere jarraitu behar, egon behar dira eta posible dira. Orduan, hori ere implikazio bat bada. Aipatu du Albertek ere, informalizazion esan du uste dut, ez? Informalizazion, bai. Onlineko espazio informalak ere diseinatzea. Diseinatzen dugunean, formalismo horretatik ere, ez apurtzea horrekin, baina horretatik haratago joatea eta kampusean modu analogikoan edo aurrez aurrekoan ditugun espazio informal horiek edo ez formal horiek ere eremu digitalean ere nolabait bermatu behar dira, ez? Orduan hori ere beste implikazioetako bat da. Ebaluazioaren harira ere komentatu dugu, ebaluazioa formatiboa, guk hori praktikan jartzen dugu, baiz aurrez aurrekoan edo, baina oso garrantzitsua da eremu digitalera salto egiten dugunean edo kontinuum horretan mugitzen garenean ebaluazioa eta ez kalifikazioa, hori garrantzitsua da, ikasleekin hasieratik definitzea laguntzen du prozesu guztiaren ikusmira orokor bat edukitzen eta gainera gure kasuan ikaslearen, gero aipatuko dut, baina ikaslearen autonomia eta ardura erantzukizuna ikaskuntza prozesuarekiko hain da handia inkluso adoste puntu bat ere badagoela ebaluazioan, bai ikasten-emaitzei dagokienez, edo inkluso kalifikazioa, mailarako kalifikazioetan. Noski, salto egiten dugunean eremu digitalera jarraipenari garrantzi, berari asko garrantzi eman behar diogu, ez ekoizpenari bakarrik. Ezken finean, ekoizpena denek egin dezakete, baina bidean, ekoizpen hori egiteko bidean, jarraipena, tutorizazioa, gertutasuna, irakaslearen bidelagun izate hori presente egon behar da. Eta hori oso zaila da, baina oso beharrezkoa, ez? Komunikazioa ere aipatu dut, ez? Eta, kasu honetan, iturri anitzetik sustatzea eta esplizitatzea. Askotan, modu apalean egiten dugu, hor daukazu, informazioa irakaslearekin hemendik jarri zaitezke harremanetan, baina batzutan esplizitatzeko saiakerak egin behar ditugu eta hori ere implikazio handia izan da guretzat, eta da. Eta azkenengoa eta ez garrantzi gutxiagokoa malgutasuna, ez? Malgutasunez jokatzea, bai diseinuetan, bai ikasleen arretan, bai eskakizunetan, ikaste maitzetan ez hainbeste, ez? Naiz eta malgutasunerako aukera bat egon, baina batez ere, ikaslearen ikasprozesua ahalik eta pertsonalizatua izan dadin, bai bere egoerara eta bai, gerta daiteken pandemia bezalako egoeretara. Hori eredu hibridoari dagokionez, hau da, nola ulertzen dugun eta ze implikazio ikusi ditugun orain arte, ziurrenik, azten bagara horretan ikertzen gehiago ikusiko ditugu. Testuingurutara pasatzen bagara, guk baditugu 4 testuinguru definituta. Ez dira bakarrak izango, badakigu hau teknologiaren eraginez handitu daitekela, orain ari gara ez, Facebook meta bihurtu denetik metabersoei buruz, edo errealitate virtualei buruz hitz egiten ere, baina, kasu honetan, hain urruti joan gabe, 4 testuinguru definitu genituen eredu hibridoaren definizio hortan.
alde batetik testuinguru sinkronoak izan daitezkeela ingurune digitalean edo aurrez aurrera izan daiteke, baina espazio denbora partekatzen diren horiek dira, ez? Eta hor, irakaslearen presentzia edo tutorearen presentzia egon daiteke edo ez. Orduan, bada, ikasle testuinguru sinkronoa izan daiteke edo ikasle irakasle, bai? Talde handian, talde txikian, banaka, hori ja beste zera batzuk egongo lirateke. Era berean, beste aldean daukazue testuinguru asinkronoak. Izango litzake baita ere ingurune digitalean edo analogikoan, baina espazio denbora partekatzen ez den horietan, ez? Orduan, jarduera atemporal moduan definitzen dugu, baina ez dakit hori termino hori bakoitzak ulertzen du modu baten. Azkenean da, ez dugu espazio momentu berdina partekatzen, incluso denbora, bai? Aurrez aurre, gero aurrez aurrekoari dagokionez, dauzkagu bi aukera. Aurrez aurre kampusean, bai? Edo aurrez aurre kampusetik kanpo. Hau ere, izan daiteke tutore edo irakaslearen laguntzarekin edo gabe, bai, biak. Eta, aurrez aurre kampusean, esan dugu ez, apur bat gela, esan diot, aula, gela fisiko, espazio fisiko bezala ulertuta, hortik haratago eramatea ikaskuntza, eta, pasiotan, kafetegian modu informalean, beste bate, baina kampusean bertan, eta gero aurrez aurre kampusetik kanpo izan daitezke proposatu ditzakegun bizitak, edo ikasleek beraiek proposatu ditzaketenak, kanpo espazietara, espazio naturaletara, museetara, udaletxetara, hor daude milaka aukera, ezta? Baina testuinguruak markatu ditugunak behintzat horiek dira. Etor daitezkenak atorriko dira, baina momentuz horiek. Eta eredu teknopedagogikoari buruz. Hemen kontu badago, eta nik denboragatik ez dut ekarri eredu pedagogikoaren inguruko azalpen luzerik, bai? Nahi badozue, hemen daukazue txatean jarriko dizuet Mondragon Unibertsitateko eredu pedagogikoaren inguruko informazioa, webgunean dago, eta interneten daukazu informazio asko, Mendeberri 2025 da eredua, eta, zertzela batzuk ematea bakarrik, bada ikaslearengan zentratutako, pertsonarengan zentratutako eredu pedagogiko bat, eta batez ere 6 ardatzetan edo oinarritzen dena. Munduko herritarra izatea, identitatea eta helburu pertsonalak izatea, pertsona kooperatiboa izatea, komunikatzailea eta komunikazioaren bideratzaile izatea, ikastun aktiboa izatea eta ikastun malgua izatea. Hortik haratago, nahi dozue harakatu, nik ekarri dizuedana izan da apur bat, lur hartze bat teknopedagogiaren ikuspegitik, bai? Baina, noski, unibertsitateak badauka bere eredu pedagogikoa eta eredu teknopedagogikoan horrei erantzuten dutza, ez? Baina nolabait azaltzearren, noski, ikaslea dago erdigunean, bai? Eta, erdigune horri erantzuteko, hainbat baliabide, estrategia, metodologia, baliabide, nolabait, laburtzeagatik ditugu. Batzuk aipatzearren, esan dizuet, moduluetan oinarritzen dugu diseinua, ez irakasgaietan, eta lotzen dut beste aldean dagoen diziplinartekotasunarekin. Orduan, guk egiten dugunean moduluen diseinua, disiplina desberdinak sartzen dira diseinuan, eta beraz, ikaste emaitzak askotarikoak izan daitezke, bai? Askotarikoak ere izan daitezke esperientziak, batez ere, testuinguruetan ikusi dugun aniztasunagatik, izan daitezke online, aurrez aurre, kampusean, edo etxean, edo kampusetik kanpo bizitak, edo, hori kontuan hartuta, testuinguru aniztasun hori kontuan hartuta, esperientziak ere, ikaskuntza esperientziak alakoak egiten saiatzen gara. Sekulako garrantzia dauka tutoretza eta jarraipenak, beti daukate tutoretzapean daude ikasleak, bai? Eta horrek ere eskutik darama ebaluazio formatiboa. Hau da, beraiekin momentu oro daukagu jarraipena egiteko aukera, feedbackak dauka garrantzia handia, kalifikazioa
gelditzen da beste plano baten, noski beharrezkoa da, eta hor egon behar da, eta espedienteak hor daude, baina ikaskuntzaren prozesuan kalifikazioa beste plano baten gelditzen da, eta ikasten maitzen lorpen mailak, errubrikak, tutoretzak, ebaluazio saioak egiten ditugu. Koebaluazio, autoebaluazioa, heteroebaluazioa, saiatzen gare 360 graduko ebaluazio bat behintzat, saiatzen gare bermatzen, bai? Ez da erreza. Eta hori ere, horren testuingurua ikaskuntza aktiboa eta lankidetzan, ez? Eta noski, ikaskuntzaren ardura guretzat ikaslearena da. Hau da, ikaslea baldin bada eredu pedagogikoaren erdigunea, ikaskuntzaren ardura berea da. Orduan, berak proposatzen ditu kalifikazioak, eta gero adosten ditugu, apur bat, zuk daukazu ardura, zuk daukazu erantzukizuna, ikaskuntza prozesua zurea da, eta orduan, guk ematen dizkizugu baliabideak hori elikatzeko, eta eraikuntza eta garapen bat sustatzeko, bai pertsonalki eta bai profesionalki, baina erantzukizuna zurea da. Orduan, horregatik tekno jarri dut pixkat beltzago. Zer eskaintzen dugu teknologiak hau guztia egiteko? Noski, bustidura itzela da. Esan dugun guztia, ingurune digitaletan egin daiteke, posible da, eta baliabide teknologikoak egon behar dira gure eredu pedagogiko horren zerbitzura. Orduan, batzuetan errezagoa da, eta beste batzuetan zailagoa, baina bilatzen dugu, saiatzen gare formula hori bilatzen. Ze gakotan jartzen dugu arreta. Lehenengo eta behin, Moodle plataforma da ikaskuntzaren sustengua, hau da, nik behin entzun nion, Iñaki, Abel lagundu, Iñaki Moodlekoa, Iñaki Arenaza, barkatu. Iñaki Arenazaren bideoa dago oso deigarria dena, eta da Moodle kanpamento base, eta niretzat oso markatu ninduen asko, eta orduan guretzat ere Moodle da ikaskuntzaren sustengu hori, gure etxetxoa. Eta hor dago, diseinu guztiaren isla. Berdin da horrez aurrekoa izan, erdi presentziala izan, online izan, berdin da, Moodlea hor dago, bai? Zertarako, ikastaroaren errelatoa edo narratiba edo logika edo, ulertzeko. Eta hor daukagu dena, ez da repositorio bat, daukagu azalpen guztia, bai? Eta horrela, ekiditen dugu ikasle bat gaixori badago. Ikasle batek modalitatez aldatzen badu, ez dakit, bizitzera joan dalako ez dakit nora. Edozein aldaketa posible da egitea baldin eta sustengu hori baldin badauka, bai? Eta gero, pertsonalizazio aukerak ematen dizkigu, bai? Ikaskuntza aktiboa bultzatzen dugu, baina hibridazio hortan, bai? Ikaskuntza aktiboa batzutan izango da online ingurunean, beste batzuetan izango da aurrez aurre, eta pertinentzia didaktikoa ere kontuan hartu behar da. Noiz izan behar dan, edo noiz komeni dan online izatean, noiz komeni dan, edo aberatxoa izango dan aurrez aurre. Orduan, horren arabera erabakiak hartzen ditugu. Berdin, lan kolaboratiboarekin. Batzuetan aurrez aurre egon bili behar dira ikasleak gurekin, edo aurrez aurre beraiek bakarrik, edo bestela online. Ebaluazio formatiboa eta feedbacka ere badagako bat, bai, hau guztia diseinatzeko, eta ikuspegi globala eta materiaren itxiera ere, sintesiak egitea, Abelekin asko ikasi dudanik hori, sintesiak egitea, ez? Apur bat, borobiltasuna ematea, eta ikasleek ulertzea zein dan narratiba, logika, ikasten maitzak, helburuak, eta hori guztia, ez? Eta noski, horretarako, komunikazioa bada, niretzat da baliabide funtsezkoena, bai? Ze komunikazioa bermatu egin behar dugu, aurrez aurrekoa, komunikazio digitala, komunikazio didaktikoa, bai? Eta diseinu bizuala, batzuetan gelditzen da beste maila batean, baina nik uste ere oso garrantzitsua dela. Azkenean, begietatik sartzen zaizkigu gauza asko, eta batzuk oso bizuala gara eta ulertzeko behar dagoelako soporte bat, oinarri bat. Gako hauek zertan laguntzen digute? Diseinu teknopedagogikoa egiten, eta hor liburua, dekalogoaren liburua Albert Sangrake koordinatutakoak dauka kapitulo bat oso ona Lourdes Guardiarena, Lourdes Guardia ere mundiala da, zen diot oso diseinu teknopedagogikoan oso pertsona referentea da, eta guri eraberean gako hauek balio digute modulo edo ikastaroen
balorazio bat egiteko, da, ebaluazio auditoria moduko bat egiteko, da, zer egin dugu ondo, zer hobetu daiteke, zer egin dugu ondo, baina gero praktikara eraman da ez du funtzionatu, edo talde batean bai, beste talde batean ez. Orduan, bueno, hor dago aukera beti ere hobekuntza egiteko eta gure eredu teknopedagogiko horretan doikuntzak egiten joateko. Bai? Bueno, hemen daukazue adibide bat, orain bukatu berri dudan modulo batean, nola antolatzen dugun. Eta ikusten duzuen bezala, gaude fase desberdinak, beti dago sintesi eta balorazerako itxiera bat, eta duplikatuak daude, abiatu bat, bi ikertu, zergatik modulo de ikastaro berean sartzen dugulako aurrez aurreko ikasleak eta erdi presentzialean edo blended ereduan ari diren ikasleak. Orduan, hor daukagu diseinu holistiko bat, nolabait esatearren, erantzun nahi diona, ikaskuntza esperientzia desberdinei, baina funtsean berdina da. Eta, hau da, ikastaroan errelatua ulertzeko egindako infografia bat, fasen aurkezpena, noiztik nora, zer egingo dugun fase bakoitzean, zein izango da bukarako lana, bitarteko lanetatik zer ateratzen dudan, apurtxo bat ikaslei ere laguntzeko eta guri ere irakasleei laguntzen dugu. Hau guztia esan da, zein da gure iparra, gure hortzimuga. Hemen ezagutzen hau zuenok, oso arriskutsua dela hau esatea, pila bat emozionatzen da solako gauzekin, baina Mondragon Unibertsitatean momentu honetan gure iparra lau hankatxo hauetan ditugu. Alde batetik, nik uste dut garrantzitsua dela hibridazioari buruz ari garenean presentzialidadearen birdefinizio bat egitea. Hau da, presentzialidadea, zer da presentzialidadea, zer ulertzen dugu presentzialidadearen atzean, eta aurrez aurre ulertzen badugu, noiz eta zertarako eta zergatik izan behar den aurrez aurre. Edo online presentzialidadea ulertzen badugu, noiz zertarako eta zergatik. Eta, apurtxo bat, musika horretan sartzea. Beste alde batetik, Moodleen erabilera aurreratua aztertzen ari gara, guretzat interesgarria da datu hori jasotzea eta aztertzea zer ulertzen dugun erabilera aurreratuaz eta nola eragiten duen hori ikaskuntza prozesuan eta irakaskuntza diseinutan, adibidez. Komunitatearen kompetentzia digitala neurtzea ere, noski, bada etengabeko erronka bat eta etengabe egin beharreko gauza bat, aldatzen dualako ere, laizter etorriko da 2.2 bertsioa eta 3.0 ere hor dago, laban sartuta. Eta gero bukatzeko, humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatera etorrita eta kolaborategitik ari gara digitalizazio marko baten eraikuntzan, prozesu parte hartzaile bat izan da, eta momentu honetan digitalizazio marko horren barruan kontemplatzen da edo islatzen da eredu teknopedagogikoaren eguneraketa bat egitea. Momentu honetan sortzen diren tendentziak, beharrak eta gure eredu pedagogikoarekin lerrokatzeko eta ahaleginak egitea behintzat, ezta? Orduan, hori izan da nire ekarpena, eredu hibridoaren pixkate ikusmira edo definizioa, nola ulertzen dugun, testuinguruak lau aipatu ditugu, eredu teknopedagogikoa, hor itxi dutzuete txatian informazioa Mendeberri 2025 proiektuaren inguruan, baina, ekarpen honetan bai nahi izan dut teknopedagogia horren lotura egitea, eta nahi oso informazio gehiago hor duzue. Eta, eskuartean ditugun lau erronka edo lau ipar edo hortzimuga horiek. Orduan, besterik gabe, eskerrik asko, hor daukazuen nire kontaktua eta edo zertarako prest dozi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri Amaia, eskerrik asko. Utsi bat juzu pixar, komunitatearen kompetentzia digitalaren asunto horrekin pentsakor, ian moduri dakagun gero kaldera erantzunetan tartetxo bat dedikatzeko horre. Tira, azkenengo islariari txanda da, Ainhoa Latatu, UEUko irakaslea, Goi institutokoa, eta berak emango digu, UEUren azken urteotako jardunaren berri, eta etorkizunari begira ere, nondik eta nora goazen. Eskerrik asko
hola, orain entzuten da bai, ez? Bai, txuten da orain? Bai, barkatu, Barkatu, eske, konpartidu egiten dugu Espazioa. espazioa eta mikroa, hasiko naiz berriro, eta ez ebel garrantzitsurik esan dutenik, bakarrik eskerrak emon foroa antolatzeagatik eta euren eredu pedagogikoa aurkezteko aukera emateagaitik. Berak esan bezala, egun egiten dut lan, unibertsitate mailako prestakuntzan ibili naiz orain arte, batez be graduondokoen antolakuntzan, eta azken urteotan goi ikastegian irakasle nabil. Nire aurkezpena 3 zatitan banatuta dago, batetik euren testuinguruak, bestetik eredu pedagogikoa ze puntutan gauden, eta etorkizunera begira ze erronka ditugun eskuartean. Zeratuko naz laburtzen, orduan apurbet ere ingo dut aurrera joan ahala agian gauzak laburtzen joan. Euren testuinguruetaz hitz egiterakoan kontutan hartu beharko gunetan nahi ez euren helburua zein den. Eta orain dela 50 urte sortu zenean zein gaur egun helburu berdinarekin lanean ari gara. Eta helburu hori da Euskal Unibertsitatea sortzea. Euskal Unibertsitatea Euskal Gizartearen garapenerako tresna moduan ulertuta. Eta Euskal Unibertsitate bat 4 ezaugarriekin batez ere. Euskal jendartearen beharretara egokituta izango den edo egongo den unibertsitatea, izaera soziala izango duena, Euskal Herria bere osotasunean hartuko duena eta euskara hizkuntza bat nagusi izango duena. Euren jarduna beraz eta Euskal jendartearen beharretara egokituta egon behar den neurrian ere eta eskaintza akademikoari eraman da batez ere 3 lerroen inguruan edo 3 ardatzen inguruan kokatzen da edo antolatzen dugu. Etengabeko prestakuntza eta goi mailako formazioari ere arreta berezia eskainiz, euskaraz eta online. Eta zergaitik 3 atal horiek, batetik prestakuntzan aurrera goazen neurrian, euskararen presentzia gero eta urriagoa dalako. Eta etengabeko prestakuntzan ere berdina gertatzen da. Honen adibide da berezko tituluak. EHUren berezko tituluekin, EHUrekin lankidetzan ari gara azken 2 hamarkada hauetan, eta hori ikusi daitekenez 18 berezko titulu euskaraz sustatzea ekarri du elkarren arteko lankidetza honek. Bai da egia, 2011an UEU eta EHUren artean lankidetza hitzarmena sinatu zenean, berezko titulu hauen kopurua asko handitu egin zala. Eta kopurua dinadenean da 4 lehenengo hamarkadan eta 14 bigarren hamarkada horretan. Beraz, elkarlanaren fruitu hori ere azpimarratu beharko genuke. Horrek ekarri zuen, edo ekarri du orain arte ere beste 400 ikasle bat goi mailako formazio horretan prestatu direla euskaraz. Egoera aldatu den arren eta hobetu den arren, ikasturte honetarako 124 berezko titulu eskaintzen badira EHUn, eta hitziten dut EHUren eskaintzaz, hor dakagulako gube bai, non eragin, gure elkarlan horiei erantzunez, ez? Euskaraz eskaintzen dena bakarri da 17%, tituluen 17%. Eta UEUk parte hartzen du 7 titulotan. Beraz, hobetu da, baina ondino badakagula bidea egiteko ikusten dugu. Ingurune digital batean bizi garela kontutan hartuta, ikasteko eta irakasteko prozesuak ere testuinguru horretan kokatu behar ditugu. Gure online irakaskuntzaren ibilbidea 2003an hasi zen, Woken eskutik hasi ginen, eta momentu hartan eta gaur egun ere guretzat erreferente bat da. Alberten hitzaldiarekin ere nik esango nuke danok gelditu garela pentsakor eta hori eragiten da bai Wokarekin dakagun gure harreman honek, ez? Batetik erreferentea dira guretzat elkarlanari dagokionez, euren planteamendua unibertsitate artekoa da, erakundeekin ere oso harreman estua daukate eta hori euren izaerarekin datorren balio bat da. Eta gero ere, Wokek erabiltzen duen eredua ere, guk bilatzen dugun horretatik ere oso hurbil dagoelako. Ikasleengan zentraturik dago, malgua da,
kolaboratiboa eta egokitzen da inguruko aldaketetan. 2003an hasi baginean ere, harreman honekin eta online irakaskuntza lerro estrategiko honekin, handikona izan dugun ibilbide honetan lau mugarri azpimarratuko genituzke. Batetik, 2011an Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin online lerroa hauspotzea lortu gendun lehenengo mugarri bat, momentu horretatik aurrera nolabait despegatu egiten daue lerroak. Bestetik, 2013an eredu pedagogiko baten beharra ikusten dugunean, aurretik ere bagentozen Euskal Unibertsitatearen eredu pedagogiko horren diseinuan eta ja onlinerako ekartzen dugu, eta beraz, eredu pedagogiko hori 2017-tik 2020ra vigente eukin dugu gure artean erabilgarri. 2016an ezikate berezko titula ere aipatu egin behar da, ezikate berezko titula kompetentzia digitalak eta ikateak hezkuntzan lantzen ditu, eta guretzat oso abagune edo momentu importantea izan da eredua bere maila praktikoan ere frogatzeko, eta ez bakarrik frogatzeko, bertan biltzen diren adituen bitartez ere, ikerketa gune bat edo ikargune bat ere martxan jartzeko, eta hori izan da ona gure eredu pedagogikoarentzat, UEUrentzat, baina baita ere hezkuntzarentzat bere osotasunean. Eta 2019an Goi Mailako Online Institutua sortu zenean, EHUren ikastegi atxiki moduan, eta honetan online ikaskuntza UEUn ere norabaiteko egonkortze bat ekartzen du, estrategikoki hazkunde bat ere, eta horren erakusle da 2020-2021 ikasturtean irakaskuntza masterraren lehenengo edizioa antolatzea. Irakaskuntza master honetan gainera, teknopedagogiaren ardatza oso garrantzitsua da, bertan ere badaude hainbat aditu eta bueltatzen dugu nolabait ere guk UEUn landutako guzti hau, gerora ere irakasle izango diren hoiei eta gizarteari euren bitartez. Orduan, lau mugarri hauek barik ezingo genuke ulertu gaur egun guk online irakaskuntzan egiten dugun apostua. Eredu pedagogikoari dagokionez, eta honetan ere ez naiz asko luzatuko, baina gure eredu pedagogikoa lau ardatzetan oinarritzen da, pertsonengan zentratutako unibertsitatea da, eta beraz gaitasunei ematen die garrantzi berezia, balioetan oinarrituriko ikaskuntza autonomo eta esanguratsua bultzatzen du, eta beraz, ulertzen dugu teknologia, baina teknologia ikaskuntza sozialaren parte moduan, eta etengabe horretaz ikasten duen bai pertsona eta erakunde moduan, eta horri loturik ikasten duen unibertsitatea izanik, ikaslea da protagonista edo horren eragile nagusia. Apurbet ikusi dugu hau bebai Amaia kontatu digunaren bidetik, orduan, ez dut gehiegi sakonduko. Bai, eredu pedagogikoa, maila praktikora ekartzen dugunean eta ikuspuntu metodologiko batetatik, bai aipatzea e-learning 2.0-ren barruan kokatzen dugula, hau da, ez dela bakarrik jasotzea, baizik eta jaso, sortu, berriro bueltatu, elkarrekintza oso presente dagoela eta harremanak, gaitasunetan oinarrituta dagoela, lehen esan bezala, ikaskuntza eredua soziokonstruktibismoan oinarritzen dela, ikaslearen autonomia bultzatzen duela, eta bultzatzen du hain zuzen ere bebai gatazka kognitiboa sortzen, lankidetzan eta elkar eraginean sustraituta dagoela, ebaluazio formatiboa bebai da gure oinarrietako bat, hainbat baliabide teknologikoetaz baliatzen dela, ez da bakarrik ikasgela virtuala, horrak hau bebai web 2.0ko beste teknologiak, zein portafolioa eta bat, eta gure kasuan UEUk ez du eredu metodologiko jakin baten alde egiten. Hau da, ikaskuntza da helburua eta egokitu egin beharko da
ikaslearen, zein irakasleen premiei edo momentu horretan jartzen diren helburuei. Ikastaroen egiturari dagokionez, esan bezala, eredu pedagogikoa 2017-2020 urteetan eukin dugu edo aplikatu dugu, orain bertan urte honetan hau ebaluatzen ari gara, baina hau da apurret jarraitu izan dugun antolaketa ikastaroen barne. Ikastaroak diseinatzeko orduan beti egon dira, edo beti proposatu dugu, azken produktu bat sortzea, azken ikaskuntza horren emaitza bat, autoebaluaziorako tartea ere egon da, lanketa saioetan 3 atal bereizi daitezke, batetik lanketan non edukiak eta lantzen diren edo jasotzen diren, eduki horiek praktikara eramaten diren tarte bat, eta gero elkarlanari eusteko talde lanerako edo zereginak edo beste jarduera batzuk. Hausnarketarako tartea eta sintesia eta ebaluazioa. Amaiak eta Pablok eta aipatu dute apurbegia, nahi bada gero erantzun daitezke honen inguruko zalantza gehiago. Egiten ari garen proposamen berriak badaka beste egitura bat, hasi garena masterrean frogatzen, emaitza honekin, baina honetan oinarritu egiten da. Eta honekin amaitzeko eta etorkizunera begira, berrikuspen horretatik ateratzen ditugu 3 lanlerro nagusi. Batetik eskaintza akademikoa eta ereduaren arteko implementazioaren beharra, hau da, aipatu da zelan aldatu diren gure ikasteko moduak, zelan orain bizi garen modernitate likido batean, zelan aldatzen diren bebai gure ikasteko moduak, bai alderdi formalean, zein informalean, ueun ere berdina gertatzen da, eta hasiera batean ikastaro laburretan oinarritzen bazan eredu pedagogikoa, gerora ikusi dugu agian eredua malgutu edo aldatu edo beste modu batera garatu behar dela erantzuteko graduondokoi edo ikastaro laburrei, edo momentu batean ere eskaintza ez formal horretan, jardunaldietatik eta bultzatzen diren bestelako jarduera asinkronoiek egokitzeko behar horretan, edo lotu behar dela orain dagoen eskaintza edo ikasketarako eremu horiek eta eredua. Bigarren lerroa lotuko genuke egitura didaktikoarekin, eta esan bezala, aurreko diapositiboan ikusi dugulako, osoa eta ikastaro laburretarako agian eraginkorra zen bitartean, agian ikusi dugu ez dela bultzatu behar bezain beste ikasleen arteko elkarlana, edo apurret vertikala zela, eta ikasleen arteko elkar eragin hori bultzatzea aldera, beste egitura didaktiko bat proposatuko dugu, seguramente datorren urterako behin hasi garela frogatzen ere masterrean zer funtzionatzen duen eta zer ez. Eta azkenik, eta tresna teknologikoari dagokionez, orain arte gure eskaintza batez ere ikasgela virtualean oinarritu da. Eta gure esperientziak erakutsi digu eta azkenengo ikerketa lanek ere alaze erakusten dute, teknologia beste modu integralago batean ulertu behar dela. Eta modu integral horretan ulertzeko orduan ikasgelatik sarera salto egin behar dela. Edo ikasgela edo ikasten ari garen guzti hori ikasgelan gelditu ez baizik eta sarera ere eraman egin beharko dela. Era horretara ikasteko ekosistema teknologiko baten beharra ikusi dugu. Eta horren bidetik gustatuko litzaiguke eraikitzea ez bakarrik prozesu guztiak integratuko duen proposamen bat, baizik eta kanpoko eragineekin batera ere evoluzionatuko duena eta aldatzeko gai izango dena. Apurretarin egin dana bai, ez dakit oso argi gelditu den,
Baina, bueno, amaitzeko bakarrik esan, lan hau egiteko badugula lan talde garrantzitsu bat, bai alde estrategikotik oinarriak eta proposamenak egiten ari dena, baina baita be alderdi teknologikotik eta teknikotik gure jardunean eta egunerokotasunean laguntzen digutena aurrera eramaten. Beste barik, eskerrik asko eta galderari badeko zuen, hemen nago. Eskerrik asko, Ainhoa. Bueno, orduaz pasata gaude, 7 itaritara dijoz. Printzipioz oin gutxi geratzen gara, baina ontzidik gaude batzuk, 52 lagun. Tartetxo bat dezakegu galderantzunetarako edo hausnarketarik baldin bakazu edo galderarik edo iruzkinik edo baten islariren bati berezik izo zer galdetzerik baldin bakazu zuen esku orain. Intza idazten ari da. Intzak idazten duen bitartean, edo besteren batek nahi duen bitartean, gogoratu, ohar partekatuak atal horretan egon gaela mintegian zehar hainbat ohar jasotzen, horiek deskarga ditzakezue goikaldeko ikono eskumako ikono horri sakatuta, deskarga ikonoa, baina hori gora bera ere, bidaliko dizuegu testu hau hobeto idatzita, redaktatua eta ondorio zerekin paratozen egunetan. Bale? Formakuntza gomendiren bat eskertuko Nikolainek asuntzan trebatzeko. Formakuntza gomendioren bat eskertuko nuke. Ez da zehazki zeri egin nahi diozun referentzia, formakuntza teknologikoa, pedagogikoa, nik uste dut gaur egun Euskal Herrian badirela aukerak, ez? Aukerak inautzen batzeko. Barkatu, holan sartzea, Guk adibidez, eskaini izan dugu... Maiari emango diozue... Ez, baina ez dut behar aurkezteko ezer, Osea, guk adibidez... Maia ez da entzuten. Ez? Txun. No, ez da entzuten. Ben behar diozue. Bai, entzuten da, esaten duztia, bai. Bai, esaten hau, guk eskaini izan dugula... Guk eskaini izan dugula online ikastaroak diseinatzeko ikastaro bat. Baina momentu enten ez dakit zabaldi dauen edo asmo dauen zabaltzeko. Ideia da hori, online ingurunean diseinua egiteko pauta batzuk egitea, inkluso zuek ja zuen jardunean erabiltzen duzuen ikastaro edo ikasgai edo danalako bat, modu honetara diseinatzeko. Baina, bueno, ez dakite, igual webunean informazioago momentu honetan ez dakit zabali dagoen. Nik enuke propagandari publizitaterik egin nahi, baina UEU laster hasiko da Moodle eta online ikastaroen diseinuan trebatzeko ikaskuntza proiektu bat garatzen. Pentsatzen dugu ekainean aurkeztuko dugula, eta pentsatzen dut horrek gaur egun han eta hemen dauden prestakuntza beharrei erantzungo diela. Batetik, testuinguruen analizitik hasita eta bigarrenik erabaki didaktiko kontzienteak hartzeko momentuan ze tresna teknologiko erabilita egin daiteken hiru erpineko triangelu horri nik uste erantzun bat emango diogula. Ez nuke nahi propaganda gisa ulertzea, baina galdera eginda laster esango gure berri. Angelesek galdetu du Euskal Herriko Unibertsitate sisteman ere, euskeraz, unibertsitate guztien elkarlanerako espaziorik ikusten dugun. Nik ikusten dut, ni neuk. Ez dakit beste islariek gaurko mintegia horren erakusgarri da. Nik uste dut, gutako bakoitzak berea kontatu diola ondokoari, eta hori oso positiboa dela. Gutxitan izaten dugu elkarren berri izateko aukerarik,
eta posible asko hau bezalako aukerak eta aukera antolatuak eta planifikatuak eta denboran zehar mantentzen dienak, nik ziur nago modua dugula. Eta, bueno, elkarren berri izatea eta elkarri aberasgarri gertatzea, biak bat direla. Beste galderarik edo besteren batek erantzun nahi du. Zago beste... Bueno, Angeles idazten ari da. Bueno, niri Amaia oso interesgarri dutu zait, bideo horretan lagungarria da. Bai, ni uste dut hemen gauden guztiok azkenean horretan sinesten dugula, ez? Herri bat gara eta herri honetan bizi gara. Eta danok izan behar dugu besteon berri eta besteoi ikasteko modua, ez? Pablo idazten ari da. Hoxe, ados gaude. Bueno, besterik ez badago, esan bezala, txata, eta hori izan diren galderak, horiek ere deskarga ditzakezue, ohar partekatuak izeneko ere deskarga dezakezue, baina, bueno, guk konpromiso hartzen dugu, datorren asterako edo, ametik eta egun batzuetara edo, ondorio zerak, ondo idatzitako, ondo redazatutako ondorioak bidaltzeko zuei guztioi, eta egilek baimena ematen badigute, erabili dituzten aurkezpenak ere zuei bidaltzeko. Erronka politia dugula aurretik inoskun nerea arribatzek, eskerrik asko nerea, eta horixe da. Besterik ezean, amaiera emango diogu, eskerrik asko hemen gurekin izateagatik, eskerrik asko islariei, eta izango gara hurrengo batean, ia laster den hori izateko aukera. Eskerrik asko.